Arratsaldeon guztioi eta arratsaldeon Goiuri. Arratsaldeon Inigo. Arratsaldeon Mai. Arratsaldeon ekipo, arratsaldeon ekipo. Aizue, arkeologia gustatzen zaizue? A ber, baina nori ez zaio gustatzen arkeologia? Baina zergatik hasi gara abeste honekin? Uste dut badakidala zergatik, Inigo. Gaurko egunez, 1780ean, Jean-François Champollion jaio zen. Egiptologo frantziarra izan zen. Hieroglifikoak nola deszifratu aurkitu zuen Roseta harria erabiliz. Eta horregatik egiptologiaren aitatzat hartzen da. Eta hori bakarrik ez, 20 urte beranduago jaio zen Carl Richard Lepsius hizkuntzalari, liburuzain eta egiptologo alemaniarra. Askorentzat egiptologiaren zientziaren sortzailea. Gazetatik ikasi zituen Champolionen testuak hieroglifikoak ikasteko eta egiptoar objektuen Europako bilduma garrantzitsu guztiak bisitatu zituen. Buah, a ber, Goiuri Inigo, baina egiptologiari buruz ere kontrolatzen duzue. Ostiralero ikasten dut zerbait zuekin, Loteria zait tokatu, baina aberatsa sentitzen naiz zuen onduan, If you happen to be rich and you feel like a night's entertainment, you can pay for a gay escapade. If you happen to be rich and alone and you need a companion, you can ring ting-a-ling for some mate. If you happen to... Loteria ez bazaizu tokatu, beti esan dezakezu gaur osasunaren eguna dela. Bai, aurten bereziki, 5. sariak 750.000 euro utzi ditu Iruñan Klub Atletiko Osasunari. Aupa Osasuna! Aizade, baina aberatsa izateko bide bakarra ez da loteria, Zesan nahi duzu? Zesan nahi duzu. Bueno, adibide bat jarriko dizuet. Gaurko egunez, jaiotako Madame C.J. Walker. Estatu Batuar enpresaburu eta filantropo bat izan zen. Estatu Batuetan milioidun bihurtu zen lehen emakume afroamerikartzat hartzen dena. Bere aberastasuna egin zuen emakume beltzentzako edertasun eta hilerako produktuak garatu eta salduz. Edo Peggy Guggenheim gaurko egunez hiltzena, bildumazale eta mezenas Estatu Batuarra izan zen, eta bere garaiko arte bilduma egilerik garrantzitsuenetako bat izatera iritsi zen. Max Ernst margolari surrealistaren 3. emaztea ere izan zen. Benetan, enziklopedia hutsak zehate. Loteria asuntoarekin Iruñatik enaiz mugitu eta gaurko sarrererako bakarrik aurkitu dut, Iruñan jaio zen irlandar bat. Zen mitikoa. Iruñan jaio zen irlandarra. Irlandar musikaria Iruñan jaiotako? Bai, Angelo Kelly, irlandar musikaria da eta gaur 1981 jaio zen The Kelly Family taldearen musikagile eta bateri jolea izan zen. Zebertxio polita gaur jauna Kelly Familyna, Gaur egun Angelo Kelly and Family taldean ari da. Eta badakitze gaurko egunez duela 14 urte Gasteizko tranbia inauguratu zutela? Nondik nora joango zinatekete? Gasteiztik Frantziara, Turinetik. Ze Turinen jaio zen eta 55 urte betetzen ditu gaur Frantziako lehen dama izan zen Carla Brunik. On me dit que nos vies ne valent pas grand-chose, qu'elles passent en un instant comme fanent les roses. On me dit que le temps qui glisse est un salaud, que de nos chagrins il s'en fait des manteaux. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimais encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimais encore. Serait-ce possible alors? Carla Bruni italiar egile abeslaria eta modeloia da. Frantziar herritartasuna duena, 2008ko otsailaren 2an Frantziako presidente Nicolas Sarkozyrekin eskondu eta beraz Frantziako lehen dama bilakatu zen. Gu ez gara gutxiago izango. Gaur gurekin emozioen lehen dama izango dugu Dona Peianiz Nieto. Eta Zazpi Arte Zentroaren arduraduna den Maider Bartolomerekin ere hitz egingo dugu. Bideojolasetan dauden musikak aztertzeko dator Maialen Tellabide. Gure arkeologoak pres baldin badaude, goazen arka galduaren bila. Has dadila abentura.
Txokolatezko txamponak aurkitu nahi baduzu, Hartu makillak eta jantzia barkak. Arratsaldeon osasuntxuak, abenduak 23 ditu gaur eta ostirala da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. A ber, Goiuri. Zer? Zure sorbaldak oso polite dira, baina dantza ez duzu egin. Ja. Ya estamos. Barkatu, niri esan zenidaten 500. saiorako koreografia berria edukiko genuela, egun batzuk falta dira eta oraindik ez daukagu koreografia berria, eta ni ja zarrarekin nazkatuta nago. Ba, iritsiko da koreografia berria, baina Jana Maritonenaken beren ardura da, beraz, hemen... Aurkezten hasiko gara gorko lantaldea, hemenek esan dutelako, kaixo, mai aspaldiko, mai Gorostiaga Pozo arratsaldeon. Kaixo, koko naiz, eta gaur arkeologia eta loteriaren arteko diferentzia, zalduko izuet. Goiuri Ezeizar handia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Sorbaldak ondo? Ondo? Zirenekin Kibereko ondo, Dona Pellaniz Nieto, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbideko hor bigarren kafeak, 489 du, alegia 500erako bakarra falta zaigu, eta hemen txegara, gaur abenduak 23 ditu, arratsaldeak 4 eta 12 minutu ondo pasatxo gainera, laizter eta 13 izango dira. Naiz irratian zarete bigarren kafean. Ongitorri guztioi esan dakoa 4 eta 13 minutu eta guk maite dutekin abiatu behar dugu gorko saioa, oiko moduan, baina ez dakit, Goiuri hasiko da gaur. Zergatik? Ba, maik azkena izate askatu duelako. Bale, perdón, ni hasiko naiz. Gaur, sentitzen naiz oso pozik. Izan ere, oso sentsazio berezia eduki dut, eta nire haurtzaro eta nerabezarako sentsazio bat berroskuratu dut. Hemen ni gu irratsaio egiteko goiz-goizetik etortzen gara, ze 2 orduko irratsaio bat egiteko, prestakuntza lana egin behar da, eta goizetik etortzen gara ona, eta askotan, gero, hemen geratzen gara, eta jarraian irratsaio egiten dugu. Baina, oraintxe eguerdian, saio hasi aurretik, atera naiz kalera lagun bat etorri delako Madriletik, eta berarekin egon naiz hizketan, eta antxe elkartu gara, eta lanera bueltatutakoan, sentitu naiz, txikitan, egun berezietan, jantokian jan beharrean, etxera joaten nintzenean bezala. Ze nire egunerokotasuna zen eskolako jantokian jatea. Eta orduan bazauden egun berezi batzuk, ez dakit 10 urte betetzea eta horrela, eta egun horietan etxera joaten nintzen, etxean bazkaltzen nuen eta gero eskolara. Eta arratsalde horiek oso bereziak ziren, ze oso arraroak ziren, goizetik astea bezala zen niretzako, ez? Berriz hasiera bat. Eta guain horixe sentitu dut, eta etorri zait burura sentsazio hori, eta horixe maite dut. Ba, oso maite dut polita da. Baina Dona Pellaniz Nieto gere karreko zuen berea. Kostatu zait, Gaurko maite duta ekartzea. Baina, ospatzen da, nola esaten da hau? Gabongo ba? Gabongo ba. Ez que ez dakizu, baina. Tipika cosa hola, ez dakizu da nola esan, baina, pixkate. Dinago oso deskolokatuta. Pixkat gabon gaua. Eta, maite, nire familiak egiten duena, ze orain elkartzen gea ama aizpa, eta nire aizparen alaba, eta bikotea eta hola, eta askotan nire familiak egiten duena da, plan gabe dauden lagunak eta hola, ekartzen ditu etxera, edo ekartzen ditugu etxera. Orduan, hori maite dut, orduan jaiotzez dudan familia egiten da onditu. Eta asko maite sentsazio hori ez, batzutan nire amaren lagunak egon dira, beste batzutan nireak. Eta horten ere bai etorriko da nire lagun bat, así que, hori asko maite dut. Begiratu du ale guztietara
Ba, nire maite dute zala eta gainera maite dute zola simple bat, garai hauetan dena hola pomposo xamarra da, eta nik pixkat grintz giroan nabil, baina ez dut bat ere maite komunetara joan eskua garbitzea eta jaboirik ez egotea. Eta badaude taberna batzuk eta komun batzuk nun jaboi ez dagoen inoiz. Eta ez dakit, boxentimo igo kafea ondo, baina kafea hartu baino lehen eskua garbitzeare, ez da, enbeste eskatzea, ez? Jaboi pixkat, merkezurreko alimare. Zer da gaizu arpegi hori goiori? Ez, bernizun buiaka ari zinela. Nola, kaskoak jantzita dituzun, zuk uste duzun, tonu normal batean ari zarela izketan, baina oso alto zinen eta grazia egin dit. Zu kasko gabe zinenean? Bai. Noski. Bai. Handik bota ezazu, jokaren alde bat, da bestea lotu, zure gorputzera eta zindagizu. Hoxe gure maite dutak, baina badakit Mai Gorostiaga pozok baduela beste maite dut bat gurekin elkarbanatu nahi duena, beraz, Mai, kontei guzu zein den zure maite duta? Zabesti polita. Guazen margotzea pixka bat, egin dezakegu telefono dei bat, nire lagun bati? Noski baietz. Beira, nik maite dut sorpresak ematia eta maite ditut opariak. Eta orduan deituko dugu nire lagun bati, Josu Maroto, artista plastiko eta margolari, harrapatzen deun eta hartzen du telefonoak, sorpresa berezi hau emateko. Mendago, tono, Bai? Kaixo Josu, Mai naiz, irratean nau. Kaixo Mai, ze moduz? Osondo, aizu kontu bat, esplikatu diot, Goiuri eta Inigori, maite duten sekzioan deituko dizula, sorpresa bat emateko. Beraiek uste dute, zu izango zara sorpresa jaso behar duzuena, baina ez da horrela, ez? Vale. Zu zara sorpresa eman behar duzuna, ez? Hemen daukat opari bat Inigorentzat, eta beste bat Goiurirentzat, eta bitarten zuek ireki, eta Josu Marotok kontatuko dugu zerbait. Hola. Kaixo. Azteko, denbora iteko opari aiteko, nin paiasoa naiz eta askotan marraztu dut irriparrak besten aurpegiak. Zuk zenbat aldiz marraztu dituzu irripar bat, Josu? Askotan, mila aldiz. Egezan, eta pandemian horretik gehiago, musukoak etzegonean, askoz politiagoa zan, jendea marraspea. Eta, orain berriro bueltatzen geran normaliadera, baina asko, jende asko marraztu dut, eta, plazarra izan da. Bueno. Barkatu? Ze guapoak. Ikusten ari gara streaminen edo, ez? Bi taza kafe hartzeko, Goiuri ez zaio gustatze kafea, baina infusioak kabitzen dira, kolakao kabitzen da ere, Edo zer gauza. Bai. Denbora gutxi izan dugu, oiteko, baina iritsi gara denboran, ez? 500 programa astelenen, eta ez dakit, oparitxo egin bar genuke, ez? Ze hona. Baina... Pentsa, txagabe, abiatu zara Mai nire argazki gustokoenetik. Bai. Eta naiz eta hemen karikaturizatu nauen Josuk, nire burua ondo ikusten dut, oso guapo ikusten. Eskerrak. Goiuri pizka serio, eta ez? Ni azerrena, Bai, ez? Ez da izan Goiuri. Mila horpegi duen neska zehala iruditu zait, eta hori interneten bila eta burua uste desent izan dugu zure argazki bat bilatzeko, bideo batetiko latarpetxo batean hartu, baina, nik uste dut, gesto polita da, eta nik uste dut, azkenen, Biden esfortzuare hartu barra kontutan, eta, zerbait egin nahi izan dugu. Josu, hau oso Goiuriren gestoa da, Nik zerbait esan eta begiratzen ito larpiarekin. Bai. Zeona. Eta kafearen marka, bigarren kafea, bosteun, nahiz irratia, oso polita da. Kompleto dago. Emendik aurrera programa badakizue, tasatu eta aurrera beti. Bosteun egiteko. Badakizu Josu taza handi hauek ze abantaia izaten duten? Zein. Nik kafe utxartzen dut normalean oso eta katilu txikian, eta orduan katilu handiak falta motatzen ditut batzutan, ze imaginatu ez, gu streamingez ari gara jendeak ikusten gaitu, eta baten batean nahi ez igual garagardo bat hartu, eta inorez enteratzea, eta orduan behar dezu katilu bat pixkat hori disimulatuko duena. Hemendik aurrera, igual entzuleak jakingo duia, katilu erabiltzen badut, garagardo dago barruan. Ez da kafea soia, ez? Gauza gehiagotarako aukera ematen du.
Aizu Josu, mila esker. Eskerrik asko. Mila esker, Josu, eta- Zorionak talde, eta, bueno, bihariko da zure argazki bat, bale? Mesedez. Nik ere eta- zaretan jartzeko, Eta gonbidatuta zaude Hori da. urrengo urtea hasieran edo kafetxo bat hartzeko gurekin eta zuzenean. Pasako naiz. Egingo dugu, duzita eta pasako naiz zertatik, bale? Primeran Josu, besarka handi bat, mila esker. Besarka dabana talde eta zorionak benetan, bihotz bihotzez. Eskerrik asko Josu Maroto telefonaren bestaldean, besarka dondi bat, opari derra egin digute. Hau, Juri, ezkontza baten modukoa izango da, 5. saioarena. Esan izan. Bai, ze ja, hasi gara oparia jasotzen iritsi aurretik, zorion mezua jasotzen iritsi aurretik, bueno, eskertzen diogu Josuri eta eskertzen diogu Mairi saltsa guzti hau sukaldatu izana. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Firme este pacto, dura pa' un rato. Mira pa'l frente y no mires pa' abajo. No es algo extraño, a veces me falta. Olvidé que cuidarme conlleva un trabajo. Excusas de mierda, tengo a borbotones. Carga de maletas, mi propia botones. Se pesa la vida y no sé las razones. El barco se hunde, perdí los controles. ¿Cómo te explico? Que yo contigo me tiro al vacío. Que estoy aquí, que el dolor sufrido desidia o hastío. Las noches de frío se puede compartir. ¿Cómo te explico? Que yo contigo me tiro al vacío. Que estoy aquí, que el dolor sufrido desidia o hastío. Las noches de frío se puede compartir. Vámonos de aquí, yo quiero vivir. Hay que pisos se han metido muy dentro de mí. Y ahora no me dejan existir. Y me quema por dentro, no lo puedo resistir. Soñar la vida que son 2 días. Soñar pa' bailarte toda la vida. Hortxe ikus dezake entzuleak gure katiluetan inprimatuta dagoen irudia, streaming bitartez jarraitzen gaituzue, no? Hortxe ikus dezakezue. Oso irudi erreala da hori. Ez da egia. Ez, Juri beti ez du mala de txorpe hori jartzen, batzutan bakarrik. Batzutan. Verte la mirada, la sonrisa a mí me llena. Y mi corazón. Guasi gara opariek jasotzen, baina opariak egiten ere hasi beharra daukagu, ze 5. saioa badator eta gure entzulen artean nahi genituen, hainbat eta hainbat entzule gonbidatu, datorren astelenean, akuariumean, Donostiako akuariumeko auditorioan, arratsaldeko 6:30 egingo dugun, saio berezi hortara, 5. saio ospatu nahi dugu, saioa berezi izan baino ospakizuna da berezia. Ez zazu espero, zu artifizialak egingo ditugunik irratitik, ez. Saioa oso polita izango da, baino oso xumea ere baina antxelkartuko gara eta ospatu egingo dugu. Eta xumea baina gauza berezitxo batzuk, eta oparitxo batzuk, eta gauzatxoak prestatu ditugu zuentzat. Eta zuetako batzuk, sare sozialetatik saiatu zarete, 5 gonbidapen bikoitz horiek eskuratzen, eta baditugu dagoeneko, 5 irabazleak. Bai. Zuk esango dituzugu, Juri. Baina esan berdet, Instagrameko kontuaren izena, ez baitekit beraien izena bizena zein den. Bueno, imaginatu ezaket izan hauekin, baina bueno. Jauregi irati, Maria Martija, Olatzarriaga... Ai, inigo, baina kendu diozu, grazia! Barkatu. Bazuek zarete! Eta beste bi? Irabazleak dira. Abildua, Jauregi irati. Abildua, Markel Adiin. Abildua, Antxon Uri. Abildua, Maria __ Martija. Eta abildua, Olatz Arriaga. Zorionak. Zuek zarete, Instagram itartez ere zuekin harremanetan jarriko gara, beste 5 ere baditugu hor saltxan, naiz irratiaren WhatsAppera idatzi duzunen artean, hori ere datozen orduetan jakin araziko dugu, eta, inork ilusio askorik badu bidalde zalola mezu berezi bat, eta kaso besteren bat ere, oparituko dugu hortiken. Baina, gaurko gure lehenengo gonbidatuare izango da, 5. saio horretan, izango zara, dona moldatuko zara izateko? Moldatuko naiz, Naiz moldatzen, bai. Pentsa, Maria Romero Laspirren urteak dira, eta duela ordu beti
idatzi dit moldatuko dala berare egoteko. Eta zurekin batera egotea nahi dugu. Bardu, moldatuko nahi. Ze biak zarete gure lehen kolaboratzaileak. Presiorik ez. Ez, presiorik ez. Baina, bueno, jakin gero baranda pixete egingo dugula. Bai, ze hori esan digu gure entzule batek hemen, Gorka Santestebanek. Nire maite duta da, zenbat mezu idatzituen dagoeneko. Nire maite duta da, gaur urteko azken irratsaioa egingo detela, segure irratian, eta astelenean bigarren kafekoekin, juerga, astelenean egingo dezue koreografia, hau padona, bihar nire gabonetako mezu helduko zaizue, ja, zumarragakoa, jo, ze ona, ai, ama, que fuerte, hemen suspekainek ere idatzi du, ze ona, ideia, ona, igual se me ocurre algo, goiuri eserretuta, jajaja, jo, katxonde asko, baina gauza serio eta zizketan hasi beharrean gara, eta kantu honekin egingo diogu harrera dona Peianiz Nietori, ze gaur, bai, gauza serio eta zere hitze ingo dugu azpentsa. Tengo la cura de tu malestar, el rocío viridiano de tu hogar. Mugimendu feministari asko diot eskertzeko. Ahaldundu nau, indartxu sentiarazi nau, eta aldi berean, enez aurgarritasuna onartzen lagundu dit. Dena zalantzan jarriarazi dit, erantzunak eskini dizkidan bitartean. Eta galdera horien guztien artean, badago dudari gabe baieztatu dezakedan egia borobil bat. Gizaki guztiak dira edo gara kalteberak, eta elkarren beharra izango dute edo dugu bizitzako uneren batean. Guztiek jaso beharko dugu zaintza. El cielo, lagrimita de rezar. Baina zer da zaintza? Hortaz hitz egitera etorri da Dona Peianiz Nieto, gure emozioen lehen dama, gaur bigarren kafera. Zorrezko tituloa da hori. Bai, emozioen lehen dama, ojo. Jo, nentorren kotxean hausnarketa batekin buruan, ea zaintza aukera bat zen edo ez. Hori nentorren pentsatzen, eta nire iritsi naiz ezetzea. Ezin dugu ez zaindu. Eta ezin dugu ez zaindu eta ezin dugu gizarte hau eraiki edo bizi gizarte honetan zaintza gabe. Azkenean binkulu hori behar dugu, ez? Bizitzeko uste. Beraz, ez dakit gauza serioa da, baina bai importantea agian zaintzaren kontzeptua. Eta azken aldian bai mugimendu feministak zuk esan dezun bezala ekarri du maiaren gainera eta hasi da esaten ez, nolako garrantzia duen, eta bueno, pixate hor aldarrikatzen zeinek hartu duen bizitza honetan azken 1000 urtetan gizakiaren eta pertsonen zaintza rol hori, eta eske rol hori gabe ezin dugu bizi. Beraz, uste, kontuan izan behar dugun zerbait dela, eta hor dagoen zerbait, baina askotan ez dakigu zer dan, ez? Edo zaindu nazazu, edo zainduko zaitut, edo zaintza behar dut. Ez dakit horrelakoak erabiltzen edo jasotzen dituzute egunerokoan. Eta zer da zaintza, ez dakit jendeak erantzun duen, ez dakit zuek ere pentsatu ezuen honekin. Zer da zuentzako zaintza? Porque agian zaintza bakoitzarentzako gauza bada, eta horrela ondo dago, ez? Bai, eta gauza asko ere igual dira zaintza, ez? Bai, nik uste dut, eta ipatu dugu mugimendu feminista, azken urteetan mugimendu feministak erdigunean jarri du zaintzaren kontzeptua, eta uste dut guk genuen kontzeptua ere aldatzen joan dela, ez? Agian duela urte batzuk, duela hamarkada batzuk zaintza hitza entzun eta pentsatzen zenuen edo aur txiki jaio berri bat zaintzen ari den ama bat, edo zaintzaile bat, ez? Begira izenak alaxe dio. Bere nani, niñera, edo ez, euskarazko zaintzaileak, edo pertsona nagusi bat, hori, egunerokotasunean laguntza behar duen pertsona bat zaintzen duen pertsona, ez? Edo zaintza berezia, edo berak bere burua zaindu ezin duen, ez? Hori da. Izan hospital bat, edo gaitza konkreturen bat. Hori da, eta nik uste dut leheno hori zela. Pentsatzen genuela hori zela zaintza eta ikusi dugula, askoz aratago doala, ez? Eta niri gustatzen zait pentsatzea zaintza dela bizitzaren oreka mantentzeko beharrezkoa dan oro. Eta bizitzaren oreka izan daiteke
zure bizitza propioaren oreka etxetik hasita ez, ez dakit, etxeko ardurak partekatzea hori zaintza izan daiteke, edo zaintza izan daiteke, hori, zure lagun baten aur jaio berria vigilatzea. Ze poetikoa, Bai. esan duzuna gustatu zait. Ala, banoa. Ez, baina zuk esan duzunaren arira, eta kaso pixkat, ez da kontra esan ez, baina bai hori ere bada zaintza ez, zure lagun baten aur jaio berria zaintzea, baina zure laguna zaintzea ere bada zaintza ez. Bai. Eta askotan zure laguna aur jaio berri baten zaintzan dagoenean, akaso gehien galtzen duena begibizatik bere burua zaintzi izaten da ez, eta ni hori erdian jartzea batzutan ez, beti baztertzen da, eta bai, zure lagunaren umea zaintzea, zure lagunak bere burua zaintzeko denbora eduki dezan, hori bada zaintza, ni batzutan akaso behar da zuzenean, zure laguna zaindu, akaso aurra besotan hartzen badiozu ere ez duelako bere burua zainduko, ez dakit. Puro estilo de la croix. Mamá, mamá, mamá. Por tantas Eta aurrik ez badago argazkian, hala ere, zaintza existitzen da. Nik gehituko nioke, edo etortzen zait, zaintzarekin maitasunaren kontzeptua, behin zein genuen hemen maitasuna ekintza bezala hartzen baldin badugu, azkenean hor badago bestea ikustea, besteak behar duen hori ikustea, guk behar dugun hori ikustea, eta hori asetu, hori bete, hori zaindu, ez? Nola baita niretzako lotura handia dago horretan, ez? Ze zaintzarekin, niri ere etortzen zait, nola zaintzen dugu. Ze askotan, zaintzen dugu bestea, gure eskema ero parametroekin, ez? Nik zaindua izateko, nekatutan nagonean behar dut deskantzatu, erajun. Sofan netzan. Baina dago beste pertsona agian nire ondoan, nekatuta dagonean behar du hitz egin, ez? Edo ez dakit paseo bat eman lasai eta deskonektatzeko. Orduan askotan kostatzen zaigu bestea ikustea, edo bestea ikusten dugu gure parametrotik, edo alrebez. Zaintzen den nire burua besteen begiradatik, ez? Agian nire gurasoek zaindu nautenera, pentsatzet nik behar dudanera dela, eta gero haunditzen nijoa, eta ikusten dut, agian, nik bestera batera zaintzen dut nire burua, edo zaindu behar dut nire burua, ez? Orduan askotan, nik uste gatazka handiak egoten direla hor. Baina zu zaintzen ari naiz, eta beste esan dut, jeskenik ez detola, ez naiz horrela zaindua, ez? Edo ez naiz sentitzen zaindua, edo kontrakoa, ez zaindu nazazu. Egiten ari naiz, baina ez dut ikusten, edo ez da nahikoa. Horregatik da komunikazioen garrantzitsua, eta hau behin baino gehiagotan aipatu dugu. Maitasunarekin aipatu genuen, agian norbait ari zaizu denbora guztian opariak egiten, eta zuk sentitzen duzu, enau maite, ez degulako denborarik pasa aste honetan elkarrekin, eta beste pertsonak pentsatzen du, enau maite, ze opariak egin eta egin nabil, eta ez ditu onartzen. Zaintzarekin, bazuk esaten zenuen bezala hori gertatzen da, ez? Agian, zaintzeko ez dakitzuk uste duzu, pertsonak uste du, denbora guztian galdetzea, zer modu zaude, eta orain, eta gaur, eta hobeto, eta hori pertsonak pentsatu lezake, zaintzen ari naiz pertsona hau, ze denbora guztian galdetzen diot zer moduz dagon, eta igual, pertsonarentzat zaintza izango litzateke zure espazioa uzten dizut, eta behar duzunean hitz egin, eta deitu eta telefono hartuko dut, eta orduan hitz egingo dugu, baina ordura arte ez egon nire gainean egunero galdetzen. Nire ama etortzen aizait burura askotan, ez? Ez egite nera bezaroan, edo pixkate, karo, nire amarekin asko hitz egin dudalako hortaz, ez? Nola berak adierazten du, batean egiten batean ez, baina egiten zareten erabeak, eta pasatzen da, eskatzen dezue autonomia bat, zein agian ni oraindik ez nago preso hori eskaintzeko, ez? Eta egon nahi zuek zaintzen, era batera, eta orain eskatzen dezue bestera bat, da orduan jarri jertxea, zaindu hau, eta justo zaintza momentu hortan izango litzake, utzen ere espazioa, utzi erabakitzen, horrela alduntzen naiz, eta individuatzen naiz, ez? Eta hori beste pertsonentzat, be pertsona horrentzat, edo pertsona horrentzat, ulertzea, besteak behar duena zaindua izateko eta sentitzeko da, justo nik behar dudan kontrakoa, ze oso zaila da batzutan. Sentitzea, ni zaintzen ari naizela, eta bestea zaindua sentitzea era berean.
Zenik uste maizut nire zure espazioa zuk behar dezulako, agian, zu hola ez, ni hola ez nahi sentitzen realizatua edo zaintzen nahi naizela, ez orduan, zuk diozu bezala hor komunikatzea oso garrantzitsua da, eta zenbat kostatzen zaigun askotan komunikatzea, ez? Esatea, jo begira, hau behar dut, oraintxe bertan, edo zaindua izateko, ez galdetu hainbeste, edo galdetu nazazu, etxea etortzera izen bakoitzean, gustatuko litzaidake, galdetzea zer moduz eguna, ez? Batzutan ahaztu egiten zaigu hori ere, bai, ez? Damos por hecho, eta listo. Eta batzutan ezezkoak esatea, ez? Hau ez zaigu gustatzen zaigu, baina nik uste dut eskatzea, ezezkori gabe, askoz zailagoa dela, askotan esatea, hau gustatzen zait. Edo hau eskatzea izut. Edo gustatuko ligitzaidake hau. Eta hor beldurra asko, ez? Eskatzen baldin badet, agian presionatzen dut, edo ja ez nau maiteko, edo ez nau onartuko, edo askotan ez dakigu, ez dakizu egerlain zaizuen. Hori xegatetu behar zer gertatzen da, ez balin badakizu zerk sentiarazten zaituen zaindua. Nire asko guzen zait esatea, kontsultara etortzen direnean, aurrak eta nerabeak normalean direla, nire kasuan esateutenak, ni galdetzen diet, eta esateute ez dakit, ez helduok. Esaten dugu, baina gutxiago, igual asmatzen dugu zeo, edo, konektatua gaude gurekin, edo dena delakoa askotan, ez, nerabentzako edo aurrentzako, esateute, ez dakit erantzun honen galdera, ez? Oso pertsonala denean, edo batzutan nahasgarria izan daitekena berarentzat. Erantzun honen galdera edo galderaren erantzuna? Erantzun honen galdera, galdera honen erantzuna. Agian biak. Ez. Eskerrik asko, nire burua dijo aia automatikoan. Nik uste batzutan bai, paradoxikoa da puntu bat, ez? Askotan, zaintzen dugu gure burua. Edo sentitzen gara zainduta gure buruarekin, zaintzen dugunean beste bat. Bueno, batzutan ez, baina bai. Esan edo dana da, askotan hori tiratzen, zaintzen dugu modu deseroso batean bestei, edo mundu berekoi batez, ez? Saiatzen gara zaintzen bestei, ondo sentitzen garelako. Hori oso interesgarria da, nola askotan besteak ez dun behar, hori, edo bestea txikitzen dugu, ez? Gehiagizko zaintza batean, egiten dugu, atrofiatu bere autonomia hori, ez? Gehiagizkoan zaintzen dugunean guk behar degulako, ez bade zaintzen, zein naiz. Askotan, ni gurasoekin egiten dudalean lan, hori ikusten dut ere bai, ez? Zein, orain nire aurran erabetzen ari da, edo etxetik junda, edo denalakoa, zein naiz? Ez badu zaintzen, bizitza guztia pasade zaintzen, eta orain zer, orduan, batzutan, bilatze ditugu bideak, ez? Denok behar dugu zaintza orduan, era ezberdina daude zaintzeko, eta importantea da dolu hori bizitzea. Eta kontrakoa gertatzen da. Nik uzten dut nire burua zaintzeari bestea zaintzen dudalako, ez? Eta orduan, pasatzen ditut muga batzuk, zeinak nik, agian, esaten, honeaino, baina besteak eskatzen didalako, edo nik interpretatzen dudalako, edo dena delakoa, besteak behar dula zaintza hori, nik ez den nire burua zaintzen. Orduan, bai, oreka bat da, eta oreka behar dugu bizitza guztian, batzutan ez da ezer gertatzen, batzutan ez da ematen, eta ez da ezer gertatzen, batzutan gure unmugak pasatzen ditugu bestea zaintzearen, edo batzutan esaten dugu besteari ezetz, esaten diogulako gure buruari, honeaino, nik nire burua zaindu behar dut, eta burrakoan hitz egiten genuen bezala, ez, mugekin, ezkoa eman behar dizut. Eta egian pasatzen gara, baina ez da zer gertatzen berriz ere orekara bagoaz, ez? Batzutan, orain, badago oso modan, ez? Era batean importantea dena, ez? Esatea, ni lehenengo jarri behar dut, edo nire burua jarri behar dut lehenengo, eta bai, ze gaude pertsonak, eta ni jartzen naiz hor, zeina batzutan ahazten dugu gure burua, azten gara ematen bestei, zego, desgastatu naiz. Eta esateko, ostras, karo, esken joa ez dakitzen denbora nire egan pentsatu gabe, ez? Bale, baino, kontuz beste aldean pasatzeari. Orduan, bai, batzutan pasatzen gara, beste batzutan ez. Eta orduan, orekatxo bat baldin badago, bagoaz aurrera, ez? Kontua da, bai, gure burua entzuten jakin bar degula, hori da klabea handia, eta zuk esaten zuen bezala askota ez dakigu, eta retomatzen den, nera behi eta aurrei esatet, ze erantzun ona, esatea ez dakit. Ze hor, ast gaitezke entzuten. Jo, ez dakit ze behar dudan, ez dakit zer nahi dudan, ez dakit nola sentitzen nahi zaindua. Perfecto. Hori da informazioa orduan. Da momentua esateko, bale, zerrekin egiten dudanean zer, esaten dudanean zer, jasotzen dudanean zer, setintzen naiz orekatua, gustora, plazerra sentitzen dut, bai, nolabait orden bat sentitzen nire barruan,
eta hasi apuntatzen, edo hasi konturatzen, ez? Hau gustatzen zait, hau ez, hemen gustatzen zait esatea zer moduz, baina ja laugarrenean sentitzen naiz agobiatua. Bueno, pues hor goaz deskubritzen, azkenean, bizitzan guztian eraldatzen goaz, eta aldatzen goaz, orduan, nire bai, balio zidana zaindua sentitzeko, orain dela 5 urte, orain agian ez dit balio, orduan, importantea da hori revisatzea, eta ez jakitea oso sintoma ona da. Ez da ezer gertatzen. Zematen du dena jakin behar degula, eta argi izan behar degula dena, eta hau nahi dezu? Bueno, ez dakit. Bentsi bertan ez dakit, probatzen dut, bitu, ez nuen nahi. Zer nahi dezu, garagardoa edo ura edateko, venga, pues garagardoa hartatuko dut. Ez nuen nahi. Pues ya está, ez dezu edaten eta listo. Edo edaten dezu pixka bat. Ez da ezer gertatzen, ez? Importantea da hori deskubritzea. Eta esatea ez dakit, da barrura begiatzearen lehenengo pausoa. Ez? Askotan ere esaten dugu dakigu, eta gero ez dakigu. Orduan, zintzotasun hori ere polita da. Orduan, ez dakigunean zer behar dugun zaindua izateko, edo nola zaindu behar dugun bestea, galdetu bai barruari, eta bai kanpoari, importantea da. Bida, ino nahi patu gauzat, lehenkoan iganden izan zen, bertso txapleketa nagusiaren finala, eta egontzan bertso bat, zaintza hitza aipatzen ez duena, eta nire buruan zaintza irudikatzen duena. Eta lagun bati idatzi diot, Julen Goikoetxe lankide idatzi eta izu, bertso hontan, auta, ez zaintza ez, hau esaten du. Bertso jarriko izut laburra da, nire Ibarzabalen bukaerako agurra da, baina nola irudikatu zen nire buruan zaintza. Barkatu jazu, Maialen badakin zer den, historia irutea, merezidun Olimpora, sorbaldetan erutea. Eskertzen dut pentsalari feministen bertutea, militante euskaltzalek neka ezin jardutea. Denontzat edertasuna, duintasuna tarkupea, erretako mundu honek sarri saltzen digukea, guztia denean bortxa, presa ta diru trukea, ekintza iraultzaile bat, da elkarri entzutea. Ez du aipatzen zaintza, baina aipatzen du elkarri entzutea. Pentsa aipatzen du arkupea, duintasuna, kea bortxa presa dirutrukearekin dantzan da bilor, eta bukaran esaten du, ez da ekintza iraultzailea da elkarri entzutea. Eta nire buruan itzuli nuen zaintzatik, eta uste dut baduela desente zaintzatik, edo erabat, ez? Hori da. Eta gainera aipatu duzuk, ez, zaintzak ere feminismoa jarri zuela erdigunean, donatazuk aipatu duzu, abiatzen da, Maialen Lujanbioren eredutik, feminismotik, ez dakit, denak bertso osoak eramaten ninduen zaintzara. Hausnarketa egin nahi nuen, ez dakit. Oso interesgarria da, askotan, pixkata hasieratik aipatu dugun hori, ez? Nola leno gauza edo ekintza edo pertsona puntual batzuen gainean jartzen genuen zaintzaren kontzeptu hori, eta zaintza dago denean, ez? Orain, ni nago hitz egiten, zuek zauten zuten, eta hori errespetatzen bukatzen dudanean, beste batek hartzen du hitza. Hori da zaintza, ez? Hori ez moztea. Batzutan zaintza ere da limitea jartzea, ez? Esatea, honeaino, hau ez dut behar, hau ez dut gustatzen. Eta hor, agresibitate puntu bat egon daiteke, edo min puntu bat egon daiteke. Kontzeptu komplikatua da, ez? Eta harremanak oso komplikatuak diren ein hortan, ni zaindu behar detenean ere burua, agian muga batzuk jarri behar ditut, eta zuk ere bai zurearekin, eta hor gatazka sor daitezke, baino gero pertsonaz zaindu aparte, gatazka hori zaindu behar da. Edo harreman hori zaindu behar da. Orduan, beti daude hor fokoa haunditu egiten da, ez? Bale, orain gatazka zaindu behar dugu. Guazen gatazka zitz egitea. Ze behar dugu, zer ez? Orduan, hor ari gera, gure harremana zaintzen, pertsonak zaintzen, ingurunea zaintzen, nik uste nahi gabe egiten dugun zerbait dela, baina kontzientzia jartzen baldin badiogu, bai gure buruari eta bai besteari, zaintza kontzienteagoa ematen dugu eta polita da, ez?
Eta ez du zertan orekatua izan bi pertsonen artean. Ze horrek ere gatazka asko sortzen ditu, ez? Ni egon naiz, zu gaizki egon zarenean, ni egunero joan naiz ateko joka, eta ni gaizki hona izenean, zu etzara egon. Orduan urrengoan nien naiz egongo. Ez da horrela, ez? Ez du izan behar... Edo bai. Edo bai... Claro. Ez dakit nola azaldu. Osa, ulertzen dut, baino esan nahi nuena da, azken finean, zaintza neurtzea oso zaila dela. Oso. Eta oso zaila dela... neurtezina da. Horregatik, esan nahi dut, eta oso zaila dela kuantifikatzea, zuk zaindu nauzu 180 batean, eta nik zaindu zaitut 130 batean, eta orduan gatazka. Zeinek dio 30 dela nik egin dudana, eta 80 zuk egin duzuna, edo alderantziz. Percepzioak dira, oso zaila da. Eske, haina nik uste gaur egun asko kuantifikatzen ditugula horrelakoak, ez? Zagite, bikotearekin utzi dez, hori, ez nau zaintzen izaintzuten dudan bezala. Claro. Eske, bera da bera eta zuzea zu. Gauza zer da hor, esatea, jo, beitu, zuk esaten duzu, ez nau zaindu, ez haitu zaindu, ez nauzu zaindu, barkatu nik zaindu, ai ama, ezin dut esan, zaindu zaitudan bezala. Eta orduan hori orekatu behar dugu. Edo hau ez den nahi, bai, izan daiteke muga bat, esateko, behitu, ezin dut gehiago, ez nago gustora horrela, guazen hori orekatzea. Edo ez, hori ja segun pertsonak, segun harremana, importantea da, hori, ez sinistea hori kuantifikatu daitekela, eta da, zuk ematen, nik gaur egin dizute afaria, zuk bihar. Eta horrela, bueno, daude bikote batzuk edo harreman batzuk horrela agian funtzionatzen dutela. Neri, bueno, funtzionatzen baldin badie, aurrera. Baina bai, nik uste hori ez dela regla bat, ez? Horrela ezin gera la bizi. Eta oso, bai, oso ambigua den zerbait da, oso abstraktua, ez ambigua ez, abstraktua. Orduan, hori kontuan izan behar dugu noraino, ez? Eta harreman mota ezberdina daudela. Nik baldin badaukat, edo ni aurrekin lan egiten dudanean, badakin ni naizela hor zaintzailea, eta aurrek ez du nautela zaindu behar. Eta hori da, helduen rola, bai guraso bezala, irakasle bezala, zaintzaile bezala, aitona mona bezala, hori zait, helduak zaintzen du txikia, ez? Orduan, horri importante da, hortaz konstiente izatea, bale, nik emango dut zaintza hori, aurrak ez nau zaindu behar. Ni nago ezten, ni nago azten, eta berarekin, ez? Berdinen artean, lagunen artean, bikote harremanetan, lankiden artean, gurasoekin ja heldutzen ari baldin bazea, bueno, gero hori hor inbertitzen dira rola batzutan, ez? Gurasoak egiten dira pixkate zahartu eta orduan zaindu barritu guk, baina bai dago momentuan duen, bueno, orekatzen dira la pixka bat, eta hor bai dago hartu eman bat orekatuagoa dena. Ez, eta bai da igual ez erdia eta erdia, baino hor mugitzen dela, ez? 60, 40, batzutan 100 eta 0, baino beste batzutan inbertitzen dena. Eta hor bakoitzak ditugu gure mugak ere bai, eta noraino horiek, ez? Eta noraino gauden gai targatzeko, eta noraino limitea jartzeko, eta importantea dela pertsona hori, bai, norbera bere burua ezagutzea, eta, bueno, malgutasun horiek ikustea, ez? Atzo entzuten nion... Marina Armendares, dela neuropsikologa mexikar bat, eta zuk nola muga ipatu duzun, eta mugak jartzea esan duzun hori etorri zaite burura egu berri hauetan, ez? Festetan mugak jartzea ze garrantzitsua den, ze sozialki onartutako gauza asko egiten ditugu, naiz eta zuk ez dituzun egin nahi, eta Marinak hitz egiten zuen, ze gertatzen den, eta tamalez etxe bat baino gehiagotan gertatuko da, tokatzen balin bazaizu gabon hauetan zure erasotzailearen ondoan esitzea. Izan daitekelako zure osaba, zure lankide bat, zure eta berak hitz egiten zuen eta berak esaten zuen super onargarria da ez jutea. Claro. Ez jun eta punto. Ze gertatu daiteke, aserretuko dela zure jefeaz bazara enpresa afarira joten, edo aserretuko da zure ama etzareleko amaren, famili bazkarira joten. Eske agian neurtzen, eta neurtzeko zaila da berriro hori, baina jartzen balin baduzu balantza batean, zu nola sentituko zaren zure erasotzailearen ondoan, eta zure amaren aserrea, eske askoz traumatikagoa izango da. Erasotzailearekin esitzea, amaren aserre hori kudeatu beharra, baino. Beraz, lasai, ez joan eta puntu, hori balin bazara aukeratu dezaken pertsona bat, agian ume bat zara, eta tokatzen zaizu. Baina hori bezala, super onargarria dela, ez jutea, eta ez parte hartzea sozialki eraiki ditugun ohitura hauetan.
edo komentario batzuk, ez? Batzutan niri gertatu zait, bueno, orain petit komitean egiten dugulako gabonetako bazkari hauek, baina leheno, pues, jende gehiagorekin batzutan komentario batzuk dauden, bueno, pues ez zaindua sentitu naiz, emakume bezala, edo bai, pues nire rol batzukin identifikatzen naizelako hor, ez zaindua, ez? Eta bueno, pues hor ere muga jartzea, esatea, komentario hau edo matxista da, mina ematen dit, edo ez dakit homofoba da, edo dena delakoa, ez dut onartzen, ez? Dena delakoa, ba, importantea da, ez? Bueno, albadegu hori esatea, batzutan ezin dugu ere, ez? Ez dakagulako energia, ez garelako sentitzen seguro hori esateko, edo ekintza bat hartzeko, eta ere, ba ez da zer gertatzen, ba hori berriz ere da barrura begiratzea, esatea, beitu, gustatu gelitzaidak muga hau jartzea, baina ezin dut, hori bada pauso bat, esatea, behintzat muga hau onartzen ari naiz nire barruan, hau ez zaidala gustatzen, ez dudala hau onartzen, ez naiz gai, oraintxe bertan esateko nire osabari edo koinatuari onargarria, ez zaidala onargarria egiten komentario hau, ba ez delako seguro sentitzen edo denalakoa, baina behintzat jakitea muga hori hor dagoela, ez? Nik uste askotan bidea horrela ematen dela, gure onartzea gurea, gero konpartitzen juteko, bai, batzutan oso zeia egiten da komunikatzea zaintza, ez? Ze azkenean bihotza irekitzen ari gara, eta badaki guzemako esatzen den bihotza irekitzea, segun zein dakagun ondoan. Ze bihotza irekitzeko sentitu bargea, seguru. Ez da behitu, hau gustatzen zait, hau ez da gustatzen, gustatuko litzadake beste tono batean hitz egitea, edo beste begirada bat jartzea. Oso polita da, baina egin dezakegun jendearekin, segun zedekagun ondoan, esango du, igual kontrakoa datorkigu, ez? Eta orduan, ez baldin badakigu gu oraindikan gure bihotza edo gure barru horiek zaintzen, bueno, lasaitasunarekin. Zaintzea da ere bai, ez? Gure burua esatea baitu ez naiz esponituko oraintxe bertan. Ba, ni nerekin, nere minarekin gelditzen naiz, zaintzen nere mina, eta ondo dago ere bai hori. Lotutako bihotze taupadez 7 minutu arratsaldeko 5 izateko, eta guk poliki, bueno, dona pianiz nitu ere agurtu behar dugu. Uste dut azken hausnarketa horrekin ere gera gintezkela, baina ez dakit azpimarratzeko beste hausnarketa txorik ere baduzen. Horrekin gelditzea gustatuko litzateke, ez dakit badago nola jendeari galdetu diogu nola zen da zaintza, ez dakit dakagun nola tartetxo aukera bat jendearentzako zer dain. Egon. Zaintza edo zer ez dan. Ze askotan ere bai, definitzeko gauzak nire ere gustatzen zait ezezkoarekin hastea. Masajeak. Bitu. Zaintza da besteak zaintzea maitasunez eta bihotzez. Osa, besteak zaintzea, berak zaintza ez du ulertzen berarekiko zerait. Beharrezko denbora elkarrekin pasatzea. Beharrezko ez dakit zer esan nahi du, baina bueno, denbora elkarrekin pasatzea ez, hori behar duena agian, ez? Hori da zaintza. Egon. Zer moduz zauden galdetzea? Bitu batzutan zen simple, Bai. Hori, egin dezakegu, ez da. Hau da honena. Norbaitek bankura deitzen badu, nik ez du danean deitu nahi. Toma zaintza, adibidea. Hori ze polita ba, egin dezakezu hau, mesedez. Bai. Eta norbaitek esan du, venga, ez du, wow. Nire honek ikaragarrezko energia eta edo estres emozionala sortzen dit, edo danako, ez? Eta norbait dagoenean ondoan esaten, venga, ingoet, hori oso, bai. Hau bereziki gertatzen da asko norbait hiltzen denean, gero daude milaka gauza egin beharra, deitu behar dezu, ez dakit, edo aseguru etxera, edo tanatoriora, edo ospitalera, edo gero arroparekin zer egin, edo telefono linea bertan bera utzi behar da, horrelako gauza pila bat, hor segurako zaintza iruditzen zait, norbait hiltzen denean, eta dolua pasatzen ari balin bada zure inguruko norbait, esatea, aztu, eta ni arduratuko naiz, eta egingo ditut nik gauza guzti hauek. Bai, besteak behar badu, ze hor, eski gustatzen zait bizti buelta matea, barkatu. Zaiteke nik egin nahi dut, nire doluaren parte da, ez? Baina bai, askotan bestea da, lasai, nik ingo dut, ez? Ze polita.
Dona Pianiz Nieto, astelenean ikusi dugu elkar. 500. saio berezi horretan, antzi izango gara, zuek uinetatik eta baita streaming oso berezi baten bitartez jarraitzeko aukera izango duzue, baina batzuk bertan izango zarete, eta oraindik norbaitek nahiko balu, akaso Instagrametik mezu politen bat bidalita, Goiuri engainatuko duzue. Goiuri. Bera da gonbidapenen arduraduna eta jefa. Dona Pianiz Nieto, eskerrik asko. Zuei, astelenean arte. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bagoaz aurrera gure hurrengo gonbidatua aurkeztera. Munduko hainbat herrialdeetan, gaur, abenduak 23 sustraien eguna ospatuko dute. Gabonak gertu daudelako ospatzen da efemeride hau gaur. Asko etxera itzuliko direlako festak ospatzera, eta familiek euren historian oinordetzan eta familiaren jatorrian sakontzeko unea proposa delako. Ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Eta horixe egin zuen gure hurrengo gonbidatuak, sustraietara itzuli zen. Maider Bartolome Ordizian jaio zen, eta bertan antzerkia ezagutzeko aukera izan arren, ingurumen kimika eta lan arriskuen prebentzioa ikastea erabaki zuen. Ikasketak amaitu ondoren, eta Bilbon antzerkia ikasten urtebete eman ondoren, Madrilera joan zen, eta han arte dramatiko entrebatu zen. Han eta hemen ibili ostean, 2006 urtean, bere sustraietara itzultzea erabaki zen, Ordizira, eta han, 7 arte sortu zuen. Arbaska berri bati begira, lur biluzira erori dira, zure negar malko bia. 7 arte zer den guk badakigu, baina berak hobeto azalduko digu, beraz, piztu ezagun bere mikrofonoa. Ongi etorri, Maider Bartolome. Mi esker gonbidapenagatik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Memoria. 7 arte, online topatutako esaldi baten arabera, ongizate fisiko eta mentala modu ludiko eta sortzaian hobetzen duen ikastaro berriak eskaintzeko sortu zenuen, baina nire galdera da 7 arte zer dan zuretzat. Wow! Lehen pixkat, ez? Harikin jarraituko dugu, zer nahi dan horrekin jakin, zer dan 7 arte niretzat. Askotan galdera nortzea, zer da zuretzat. Benetan, nik uste sekula ez detela nire burui galdera hori egin. Zer da niretzat. Nik argi dauket, netzat nire umea dela. Bai? Ze ezeretik sortutakoa da, eta maitasun da ilusio askokin sortutakoa. Da nire ustez da, hausnarketa txiki bat egin da, azkar. Bai, toki bat, inguru bat, nun elkartzen gehan guztik, segurtasun espazio baten sentitzen gaz, konfidantza asko espazio baten, gure sormena askatu leikeguna, aldameneko gaizkie inoiz esan gabe, dena onartua dago, dena ondo dago. Eta nik uste, bai, segurtasun konfidantzazko espazioa. Horrekin geldituko nintzen, zerdanetzat, bai. Neizainak lurretik erauzirik, jarraituko du beti bizirik. Aztapenak Urrupen, gero Bilbon, gero Madrilea. Odisea azkarra eta potente. Bai. Azkarra, bai. Gainaz, gazte garaien iten dezunen, dena juten da esprin baten. Hor, kriston energikin ibiltzen geha, eta ate guztik irekita ikusten dituzu, eta ni naiz atek irekita darenen barruraino, sukaldeaino, sartu nahi izaten deten hoi.
Bai, Urrupen Ordizin izan zen ere lehenengo kontaktu antzerkiarekin, eta hor zeitu ikusi, no? Nei ematen zitenak antzestea, on iken zitela. Nik uste gehien bat on iken ziten. Eta hortik, pauso txo bat gehioin, Bilboa eta Madrilen, mundu bat aurkitu non, ez? Ate pilo irekita. Eta hor ikasketak egin, lantxo batzuk egin itun, spot publizitario bat egin nun, gero, hor lantxo txiki batzuk, Dinopoliseare salto egin nun udara baten, ez? Oporrak dazketze ingot oporreta, venga, Dinopolisea lan egitea, ez? Aktore modun, kriston esperientzi politia esan. Eta gero ja, neola urte batzuk, nire buru esaten, aukera guztiok, nire herrin ez ditut sekulauki. Herri txikitan, zai da, nik batzen naiz, hasiera baten ze nahi dut izan, ze ikasi nahi dut. Claro, ez zautzeko aukeraik ez dazkezu. Inguru giro kimikoa ikasi, non? Oso lotura ikaragarrizkoa daukeana. Eta, hausnarketa horrekin itzuli nintzen, nire sustraieta, nire herri maitia, Ordizira, espazio bat irekitzeko nun jendek aukera izateko, ez? Antzerki ez zer dan, zegoza da, antzerki taldetxo baten sartzen za, baina ez, benetan ez, antzerki pixka sakontxeo ikasita, zer dan. Eta intentzio horrekin irekin on. Eta hola, eukin itu, nire ikasle txok, ni beti antzerki esaten nien, hau ez da aktore profesionalak izateko. Hau da zuek ezagutzeko antzerkik ematen dizkizun baliabide guztiak gero zure bizitzarako, izaten zeana izan dare, erreztasunez, zure bizitzan aurkituko dituzun oztopok, edo askotan jenden aurren hitz egitea, ez? Ikasten naizealare gaur egun gerozta gehiago dau, aurkezpenakin beharra, baliabide txiki batzu, nun gero beraiei ondo, etorriko zaienai bizitzarako, ez? Da pixkat nik uste, hoi dala nire helburu, nahi gabe iritsi nintzen gainaz helburu horta, baino konturatu naiz, ni ez naiz antzerki profesionalak izateko erakusten dieten irakaslea, baizik eta ezautzeko antzerkik ze onurak dauzkean, ez? Azkenen pixkat antzerki terapeutiko bat. Maider Bartolome ari da, ateak zabaltzeari, irikitzeari buruz, guk lehiotxo bat iriki behar dugu, tarte batean, azken orduaren bila joateko, hain zuzen ere naiz irratiaren estudio zentraletara, Oñatz Aizpuru lankidea hortxe dugu, arratsaldeon Oñatz. Arratsaldeon guztioi, Parisera joko dugu eta handik iristen zaizkigun azken ordukoei tira egingo diogu 3 pertsona hil direlako eta bat larri dagoelako Kurduen Ahmed Kaya zentroan tiroketa gertatu ondoren gaur, poliziak 69 urteko gizonezko bat atxilotu du erasoa leporatuta, Parisko fiskaltza dioenez aurrekaria ditu ekintza arrazistak egiteagatik esaterako iaz, Parisko migranteen kanpaleku batean borondatezko homizio saiakera bat egotzi zioten eta espetxeratu zuten. Hori azaldu du fiskaltza eta gehitu du arrazoi arrazista kontuan hartuko dituztela ikerketa egiterakoan. Beste hilketa eta borondatik gabe homizidioa leporatu dizkiote. Beste pertsona arinago zauritu ditu tiroketa horretan baita bere buruare ospitalera eraman dituzte denak larri dagoenarekin batera erasoa egian kalean izan da Errepublikaren enparantzatik gertu Frantziako hiriburuko 10. barrutian dendaz jatetxez eta kafetegiz josita zegoen leku batean. Informazio gehiago ere lortzerik badugun. Eta ezken aipamen bat, berriz ere elkarrizketari heltzeko, Osakidetzako kudeaketarekin kritiko diren medikuek, premiazko batzarra egin dutelako gaur eguerdian, Donostialdeko esian, bertan zuzendaritzarekin izandako azken gatazka azaldu dute, eta astero protesta elkarretaratzea deitze erabaki dute. Astelehenero, goizeko 8 eta 4 Donostiako osasun zentroen sarrerako eskaileretan. Konto baita Donostia ospitaleko zerbitzuburuek protestari heltzea deliberatu dutela zuzendari berriarekin Agustin Agirrerekin liskar bat izan ondotik. Osakidetzako kudeaketarekin kritiko diren medikuek batzarra egin dute zuzendaritzarekin izandako azken gatazka azaldu eta protestetara jotzea deliberatu dute. Adolfo López de Murien zerbitzuburuen bozeramaleak batzarraren amaieran esan du kudeatzaileak Adolfo Begiristain Donostialdeko esiko mediku goiaren adierazpenak ezurtatzeko eskatu zielatzo, baina medikuek uko egin diotela horrekin eta hala mobilizazioen itzulerarekin
erantzun dute. Bistan da, beraz, momentuz, gatazka hau baretzetik urrun dagoela. Eta onaino esan beharrekoak, Inigo eta lankideok ondoren berriz ere, arratsaldeko 6etan itzuliko gara informazioaren ariaren 2. edizioarekin. Eskerrik asko Oñate Izpuru, guk aipatu dugu gaur saioaren hasieran loteria tokatu etzaionak osasuna baduela esan dezakeela, aipatu dugu saio hontan zaintza, bueno, azken ordukoari erreparatuta ere ez da egit gure osasuna zainduko duen inor, geratuko zaigun Laister osakidetza kaltetu horretan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren. Si tú quieres disfrutar de los dinos por completo, en Teruel conocerás todos sus grandes secretos. Si tú quieres disfrutar de los dinos por completo, en Teruel conocerás todos sus grandes secretos. Me voy a Teruel, Dinópolis quiero ver. Me voy a Teruel, me voy a Teruel. Ez dakit inork egin zuen iniz broma, baina Teruel existe eta dinosauriak ere bai, ez da? Bai. Piloa gainea eta superhandik. Bai, bueno, albiste baino lehen zure sustraietara iaia iritsi gara, baina ni lehenago paradatxo bat egin nahi dut, ez? Hor geltoki kurioso bat dago behintzat, ez? Dinopolis, zure formakuntza bukaeran, edo, bueno, inoiz ez da bukatzen, ez? Baina Madrileko formakuntza bukatu ondoren, erabakitzen duzu Dinopolisa jotea eta aktore moduan lan iten. Ni egondakoa naiz nire semearekin, eta berak konturatu zen, lauz pabost ikuskizuna ikusita, aktoreak berdinak zirela. Berak, spoiler bat da, barkatu esaitagatik hau, baina alaiek esan zen, nire semeak esan zen, hau ez da lehenu ikusi eguna txotxongilekin, eta hau ez da dinosaurio handiarekin ikusi egun aktoreza, eta orduan nik ezagutzen nuen zure historioa, eta nire burutik pasatzen, seguroke Maider horretan ibiltzen zen, korrika, han hemen, sortzi ikuskizun egunero, pertsonaje saldatzen. Bai, bueno, a ber, egunean 8 pertsonaiak denak etzen itun egiten, ez? Eguna pasatzen zen da, bueno, bihar zuke ingozu, pues, el médico loco, tal, o Indiana Jones, o bueno, ez? Hainbat pertsonai ezberdinak zian, baino, bai, egidan denak, egiten gendula ia pertsonai guztik. Esan barrakoet, denak ez, zebanatuta zerean, baino, bai, egun berdinen 3 bat pertsonai, orduan bat bukau, korrika, aldatu, desmaki hau, da. Bai, pixkat eromen puntu bat zeon, baino jo, ikaragarri polite. Ze aktore bat entzako ere, ez, pasatzea pertsona ezberdinen azaletik eta azkartasun horrekin, jo, kriston erronka da. Ez? Normalen zure denbora behar izaten dezu, benga, bueno, guain, hau naiz, tal, eta hor ikasi nun, ez? Azaletik azalea, azkartasun baten pasatzea. Bai, baina arrazoia, Alai, arrazoia zeukean. Bitu ze bista ona. Taulak ematen dituzte horrelako abenturak, bai, taula hundik, bai. Eta taula horiekin batera ere, Dardar taldea aipatu behar dugu, ez? Bai. Urte asko beraiekin proiektu ezberdinetan. Bai, izan zen 7 arte jaio zen, eta hola, bileratxo baten, ordizin, elkartu gintuzten, hainbat pertsona ezberdin, da horri ezautu non Asier zenkunegi, Dardarreko kide bat, eta bera naie, Iker zenkunegi diapiak, eta hola, itzeitan, deitu entzitan, betu, casting batea gonbidatu behizut, aktoresa urdun da, tala, bueno, bale, eta hola, zintzen, hartu intziaten, eta beraiekin basentzen 2007. Ja lanen, eta 2007-tik hor jarraitzen, beraiekin. Bai, beti, lanen elkarrekin da esan behar dut, hor bai, Dardarren lana eitzen honen, Dinopoliseko esperientzia, azaletik azalea azkar pasatzea, oso ondo etorri zitzaiten, ze da, produkzio oso txikiko taldea ginen, 3 aktoren arte, igual 6-7 pertsonai balimatzeren antzeslan hortan, denak iten genitun.
Orduan zan, atea eszenatokitik aldatu, eta minutu baten baino leheno, ja barrun zeren beste pertsonai baten, ez? Ba, igual, antzeslan baten 3 pertsona egiten zen itxun. Eta, bitu, nik uste, esan dezula, zenbat eusnarketa egiten diazuen illa. Bai, oso, beti gehitzen da, ez? Ikasten dezun hori, urtek atzea, gero beti buelta oiteia. Da, bai, dardarrekin egia esan, bueno, oso zainduta, sentitu nintzen hasieratik da oso zainduta sentitzen naiz, eta nik uste, bueno, beraik berdin esango dutela, ez? Elkar zaintza bat azkenen, eta azken urteotan oso lan polite egiten ari dien, nire ustez, giza eskubideak landu egiten dute, baina artea erabiliz, ez? Eta hor bai egiten diran antzeslanak, gero eskolatan, puinkotak eta moduan, denak giza eskubideak landuz. Eta azken urtetan, aurten 7. urtea izan da, aurreko ostiralen eduki gendun giza eskubideak herrira, nazioarteko film labur lehiaketa, eta hoire, azkenen bere helburue, da giza eskubideen inguruko sentsibilizazioa sustatzea, ez? Ta 7 urte hortan. Ordiziko zinen pelikula ikusi baino leheno, pare bat korto botatzen dira, hola jende asko ikusteo, eskoletan egiten da lan handie, ikastetxeetan, ikasleekin landu egiten da, parte hartzen dute lehiaketa hontan, ez? Bere gazte saria ematen da, beraien bozkaketatik, da, bueno, nahi iruditzen zait, itxe nahi dela oso lan politi, eta beharrezkoa dana. Gainaz, bueno, hain dela gutxire entzun dugu, ez? Arrazakeria buruzko gazte izen, eta eske giza eskubideak, pausok aurrea eman beharren, ez? Gaur egun, badirudi, atzea ematen nahi gara. Eta hone pasat atzea, eta urtek pasat atzea. Eta, esnatzen gehan, lehioiek ireki, ez? Da, bai, beste begirada batekin hasten gehan, ez, elkarri ikusten, azkenen dena gizaki gea, dena pertsona gea, eta denak berdin gea. 7. Aipatu duzu. Bai. Eta izan zen duela egun batzuk. Aurreko ostiralen izan zen finala. Bai. Hori da. Eta zer motatako film laburrak, ze gai landu zituzen? A ber, aurten iritsi denetik iristen zaizkiu, egon ginen 210 labur metra iritsi zitzaizkiu, noietatik, ikusi, batzuken dut, eta hautatu zien finalako 11. Ez da lan erresaia, ez? Ez. Epatuko dugu, ez? Australia, Kanada, Palestina, Mexiko, Brasil, Iran, Peru, Taiwan, Guatemala, Venezuela, Austria, Norvegia, asko Euskal Herriko lan batzuk ere, baina munduko txoko guztiradik iritsitako lanak zirela bertan. Bai, eta esamarra dau, biden ebai gelditu diela lan zoragarrik. Guregatik, 20 eta 30 iritsiko zian, ez? Baina ezin ditxegu jende hor 5 ordu labur metraiak ikusten. Lana ez da bat erresa. Zein ustezu kanpon, zein barrun azkenen, giza eskubideak lantzen dituzunen ikusi zare, eta zure barruk moitzen dia, ikaragarri. Ni beti esatet urtero, azaroa iristen dela, horreoten gai ikusi, ni sentitzen naiz asko sensiblegoa, ez? Zein notizien zutezula, zerbait ikustezula kalendaia, zure barruk moitu itxeie, eta sensibilizazioi nabaritu itea. Eta gaiek, die denetik, ez? Arrazakeria, noski, beti, indarkeria, gero kontaminazioa, ez? Kutsadura, gero gure helduen zaintza, ez? Askotan lehen esaten zon zaintza hori, ez? Guraso guri zainduite igue eta tokatzen zaigunen guk beraiek zaintzea zenbatetaz aztu iten, ez? Hortxe galditzen dira uste ituzor aparte, eta ez dezu bate kontutan eukitzen, ez? Zuri zaindut dizun hori, ez? Gero ez? Triste gelditzen dira, gai hori ere gainaz, oso labur metrai, zoragarri izan zen, lan baldintzak. Gaur egunek, pausok aurre eman beharren, atzea jarraitzen deu, gero emakumen indarkeria, ez? Jasatzen duten indarkerie, kasu honetan, etxe barrun, ez? Bikotearekin, eta, pixkatu, saiatzen gero ere, hautaketa hortan, pixkat, gai ez, eskubide,
denak ezin dira barrun sartu, baino eskubide ezberdinek, ez, erakustia. Hau zinemagintza da, 7. artea. Bai. 7 arte aipatuta, 7. artea zinemagintza. Antzerkigintza zaritu gara, badakigu biodantzan ere aritzen zarela, eta... Bueno, terapia aipatu du antzerkiarekin, Bai, zaintzaren giroan aritu gara, esango nuke dena ere oso lotuta dagoela, ezta? Eta nik bi galdera egin nahi dut, bueno, biodantza horretan, bueno, horre zer eskaintzen dun biodantzak eta zer eskaini dizun zuri, eta ea gaizaren arteren bat aukeratzeko. Zein den zure gustokoena, edo hau da galdetzea guraso bati bezala seme-alaba zein nahiago duen. A ber, bueno, biodantza. Ni biodantza ezautu bai, biodantzakin eukin lehenengo kontaktu izan zen, nire bizitzan oso momentu transizio momentu bat izan zen, gaixotasun batengatik, neon momentu txar baten, eta gonbidapena egin zeaten, torri saio bat dago tal, da anju nintzen, ebakuntza eukita seitxun, da nizan, ni zein behar dut, jo dantza, ni guain dipuntukin nauta, ez zin mucho, baina bueno, horrea jo nintzen ez, nire barrun sentitu non jo, dei hori zerbaitegatik zala, eta jarraitu behar niola dei hori. Eta hor, kontuatu nintzen, benetan, zerbaitegatik gonbidatu ziatela, ez? Osea, beharra neukiala, nere burua zaintzeko, osea, nere buruarekin konektatzeko geldigune bat hartu, eta esan, Maider, osea, zuzea, osea, nola zaude, ze behar dezu, ez? Nortzea, ere bai, ez? Ta biodantzak pixkat, hoi ematen dizu. Zu ezagutzea, baino ez zu zure zu eraiki dezun hori, ez? Azkenen gizarte hontan bai, pauta batzu markatzen dizkigute, ez? Bueno, zu ala izamartzea, olako gauzataz ez hitzen, ez da ondo, ez? Nola sigartzean, inkluso, eta neskaiz, zer esanik ez, ez? Ez, esken neskazea, ezin dezu buia egin, ez? Barrun sartu, ez asarra, ez? Eta orduan, karo, hor, azkenen etzea zu. Zuk sortu dezun zure pertsonai bat zea, ez? Eta biodantzan lortu nahi deguna da, norbea bere ume horrekin konektatzea, berkonektatzea, ez? Eta ustea kanpon ikasi duen hori, esaten dana desaprender para volver a aprender, ez? Ese desaprender. Orduan pixkat hortik doa, konexio hori, eta hor kontuatzen zak konektatzen dezunen horrekin, zenbateainoko korapilok dauzkeun barrun, ez? Dena gorde eta egiten deulenea aipatzen zuen, ez? Bai, esan behar da batzutan, ez. Baina gero behize horeka hori bilatu. Eta azkenen biodantzan, hoi da, ez? Korapilloiek askatu, dena musikaren bitartez iten da, gorputzaren mugimenduan bitartez, ez da dantza ikasten. Hoi oso garbi utzi behar da, ez da dantza ikia baizik eta gorputza zure emozio, sentimentuk aske guztia, ez? Askatasun puntu batea iristen zea. Eta gero ere, beti iten da konfidantzazko espazio baten, ez? Azkenen konfidantzazko talde bada, bertan ateratzen dana, bertan gelditzen da. Bai? Eta nei eman dit beste Maider bat. Bueno, Maider. Ber jaio zan Maider. Beste Maider bat balego guk zizurkiera bialgenezaken beste Maider hori klaseak ematera, eta Maider gurekin geratu, baina Maider joan egin behar du, eta guk ere aurrera egin behar dugu. Beraz, mila esker Maider Bartolome gaur gurera horbiltzeagatik, eta beti esaten dugu aitzaki gehiago topatuko ditugula, kafe bat hartzeko, eta gurera gonbidatzeko. Mila esker. Eskerrik asko zuri izan ondo. Eta guz egituan friki xamar jarriko gara, ze maialen teiabide barkero dator. Eta uste dute, bai, bideojokoen giroan, Zelda bideojoko mitikoaren giroan, hortik ibiliko garela, pentsa.
Woman, I'm a motherfucker, but they got a problem. Put some babies in your life and take away the drama. Put the paper in the picture like a diorama. Gotta face a lot of people that are opposite. Cause the world told me we ain't got that common sense. Gotta prove it to myself that I'm on top of shit. And you would never know a guy without a goddess is honest is fucking honest, kidding. I could be on everything. I mean, I could be the leader, head of all the states. I could smile and jiggle it till his pockets empty. I could be the CEO, just look at Robin Fenty. And I'ma be there for you cause you on my team, girl. Don't ever think you ain't hell of these niggas' dream, girl. They wanna pit us against each other when we succeed. And for no reasons, they wanna see us end up like we were Gina or Mean Girl. Princess or queen, tomboy or king. You've heard a lot you've never seen. Keep calm and bigarren kafea. Arratsaleko 5:20 minutu, bagoaz esan da bezala, aurrera prestatu bideojokoetan aritzeko baino piano batekin. Ostiralero edo ia ostiralero gurean izaten dugun Maialen Tellabide piano jotzailea friki bat dela pentsa lezakein horrek eta nahiko zuzen legoke badelako, baina akaso uste duzu bakarrik dela pianoaren edo musikaren edo jazzaren edo friki bat, baina ez da hortara mugatzen asuntua. Maialen Tellabide, arratsaldeon. Arratsaldeon. Badituzu frikismoaren adar gehiago deskubritzeko. Bai, baina justu hontan hasi berria naiz. Osea, ez dakat ideiarik beste pertsona batzuekin konparatuta. Eta naiz intrusa bat, 100%, eta batez ere, hartu berdet, nire bikotekidea, eta beste lagun batzuk ere oso sartuta daude mundu friki hontan, direla bideojokuak. Eta poliki jo naiz hanka sartzen, gero, itatu gainetik da esan dut, ostra, hau guapo da, hau interesgarria da, eta erakargarria oso. Orduan, pixkat murgildu naiz, batez ere aurrek urtean, hasi nintzen jolasten, eta poliki, batez ere denbora da akatenian, ze hori ez da askotan gertatzen, animatzen naiz, baina, bai. Goiuri azerketa. Zer? Egon behar du, hitz bat, desberdintzeko friki, jardura friki baten hasi berria denetik. Zer aldera zein dizuten, Tekit, friki amateurra. Bai, ez? Ikertuko dugu, esango nuke egon behar dula. Egon, da, bai. Friki txiki. Ez? Friki txiki ondo da. Ogi berri bezala edo friki berri. Friki berri, friki txiki. Ogi berri bezala. Bai, edo irun berri bezala. Bai, ez dakit, ni ez nez joku ontan oso. Friki txiki. Friki txiki. Asuntua da. Maialen bideojokoetan friki txikia da. Bai, konkretuki itzaingo The Legend of Zelda. Zeldaren kondairari buruzko bideojokoa di joana. Ja da, 36 urte, frankizia hau, eske frankizia badaz, ditu 3 denbora linea, movida bat izugarria, esan. Ni konturatu nintzen mutilak gustoko nituela, Zeldako link deskubritu nuenean. Normal, eske oso moñoñua. Oso guapoa da. Bai. Oso marrazki bada, baina oso... Zeldare oso guapa da, baina... Bai, begira, niri begia linkera joaten zitzaidan, eta esan nuen, begira, niri mutilak asko gustatzen zaizkite. Eta 28 urterekin ze bideojokok ekarriko dizu zabalkundea? Ez dakitea gaur Maialeneko komendatzen duen zerbait. Bai, nik emango izkizuet komendioak. Bueno, hasiko naiz. Shigeru Miyamoto eta Takashi Tezuka, ez da errez da, Shigeru Miyamoto eta Takashi Tezukak 1986an sortutako bideojokoa da, The Legend of Zelda. Bideojoku saga, edo frankizia ditu nahi zuen bezala. 36 urte ditu jada, eta urrengo urtean maiatzean azkeneko joku batako dute, azkenekoa ez, urrengo joku batako dute, eta frikiok gaude, ezin dugu gehiago, ez dira bi aldizatzeratu dute. Orduan, es como, venga, ja, mesedez. Total, Nintendorena da, mundu guztiak ezagutzen du Nintendo, Mario Bros, Kirby, Mario Kart, jo que se, guztiak, Bayonetta, bueno, esplikatu behar dut zerri... Ni segarena nintzen, orduan. Sony eta kompainia, bueno, pues vale, pues hemen bakoitza... Eta momentu hontan, irrati hontan, kasualidades, Julen hemendik zebilen, kamaratik eta mikrotik kanpo daukagu, eta Goiuri hasi dira, segalariaren txiste egiten. Oso originalak zarete ba!
Batzutan joaten zaite, nahi gabe, oraindik, pentsa zenbat aste pasa diren goiuri, Unairen personajera joaten zait bizkate, oso originalak zarete, ba! Daukazu nortasun diglosia. Ikaragarria. Wow. Labankada daukat nire nortasunaren erdi nola bitan egin didana nortasuna. Bueno, egingo dugu labankadaren bideojoka. Hori izango da horrengo ideia. Ostra, oso izango zen, Arkade bat edo. Ostras. Arkade kano bat. Arcade. Markatu Maialen. Es que pasatzen da Maialen. Gu iristen gara, astearen amaierara ja. Ez daute ja nekatuta, baina hala mozkor puntu horrekin, ez? Hori da. Hain nekatuta zaude ja ematen du mozkorra zaudela. Irakasle izan den edonork ulertzen duela, ez? Ikasleak ostira arratsaldetan nola egoten diren, gu hola gaude. Ni ostira arratsaldetan erdi mozkor nago. Ez erredan gabe, baina nik ez dute daten, osea que, bai. Guk ere ez dugu daten. Baterez. Jarraituko. Lo gaudenean. Jarraitu, mesedez, jarraitu. Zerri buruz dijoa The Legend of Zelda, esplikatuko dut. Da, abentura joko bat, RPG, deitzen zaiona bideojoko munduan, role playing game. Alegia, zuk rol bat daukazu, kasu hontan protagonistarena dela Link. Inglesez, Link da, nola da, enlace, ez? Da hori, lotura, bai, jokalariaren eta pertsonaiaren arteko lotura hori simbolizatzen duena. Eta, digamos, a ver, ondo esplikatzen deten, asuntoa da. Dira, más o menos beti historia berdina da, alegia. Link da pertsona, da mutiko bat dagoena bere herrian lasai, eta Josus, astu zeizkit hitzak, baina, bueno, destino euskeraz? Elmuga? Ez, patua, vale. Jolin. Patuak esaten du, egongo dela antzinako heroi bat beregan reenkarnatuko dela eta Zeldarengan ere reenkarnatuko dela erreinuko printzesa, Zelda, Irule deitzen da erreinua, eta bere helburua da ia beti erreinua salbatzea. Ez nahi ez Zelda salbatzea, ze Zelda oso boteretsua da, orduan bera bakarrik salbatu daiteken, nahiko balu, baina askotan bere laguntza behar du, Linken laguntza behar du. Orduan, bideojoku guztietan zerbait gertatu da erreinuan, eta zuk jokalariak erreinua salbatu behar duzu. Hori da asuntoa. Unibertso oso bat da, bere mitologiarekin, bere jainkosekin, batez hori jainkosak, dago la trifuerza ditzaiona dila ausardia, jakinduria eta boterea edo indarra. Ez indarra esan dut? Bai. Vale, ez. Hiru bider. Nastu naiz, ausardia, indarra eta jakinduria, ospera, hiru horiek. Eta gero baitare dago ezpata bat, iuntasuna hiltzen duena, eta hori guztia, eta beti dago antagonista berdina dela Ganon edo Ganondorf, eta horren inguruan dijoaz jokuak. Eta beti zerbait desberdina gertatzen da. The Legend of Zeldaren irudianik buruan daukadana, naizen igual oso bideojolas friki izan edo, da pocket moduko itako batean, ez? Boltsikoan eramateko moduko bideokontsola txiki horietako batean Mario Brosen jokuak zeuden bezalaxe, Zeldaren bat bazegoen hola txikian, ez? Bai, asuntoa da, bai, hortaz horik ere komentatu behar dut. Bideojoku hauetan, osea, kontanuki, 80 milioi ale baino gehiago saldu dituzte. 80 milioi ale baino gehiago saldu dituzte azkeneko 30 urtetan, eta oraindik falta dana. Eta musika oso garrantzitsua izan da beti frankizioetan. Hain garrantzitsua askotan jokuaren parte izan dela. Eta izaten jarraitzen du, osea, da pasada bat. Eta musikaren konpositore nagusia da Koji Kondo. Baita dela Super Mario Brosen konpositorea. Hau guztiak. Kabrona, zerrex afinatzen du. Bueno, jode, urtasko dira. Bide batez, streamingez jarraitzen gaitu zuenok, ikusten duzu makinita bera ipatzen nuen hori. Makinita txiki hori, bai, topatu dut. Claro, hau hasi zen guztia NES-arekin, Nintendo Entertainment System. Nintendok beti egin du, PlayStationa más o menos beti berdin izan den moduan, adibidez Nintendok eukiditu sobremesa, bideojoku finkoak, ez direnak mugitu, eta bideojoku portatilak, Game Boyak, Game Boy Advance, Nintendo DS, Nintendo 3DS, orain Switcha, Wii-a izan da berriro maigainekoa esaten dena, edo telebistan entxufatzekoa, ez? Beti egin du ostilatu alde batetik bestera, ez? Gauza bat egin dut barain kontrakoa. Orduan, bai, Zeldaren jokuak seguraski ikusi dituzu Nintendorako edo Game Boyerako, baina eske baita ere existitu dira Wii-rako eta NES-erako, osea, egon da guztitik. Eta
nahi dut komentatu horrela pixkat gainetik, ze denbora setzagoin beste, ditu, digamos, lau alderdi garrantzitsu edo lau alderdi bereizgarri frankiziontako musikak, direla. Urtetan zehar mantendu duen kohesioa, musikak jokuetan eukiduen erabilera, zein konposatzeko metodo erabili ditu Koji Kondok, eta ez duzeta aipatzea, Manaka Kataoka oso konpositore gaztea 2016an testigoa hartu zuena, eta gero baita ere, 36 urtetan nola adaptatu diren melodiak teknologia berriei. Hori da oso digarria ia esan. Hasi gaitezen konposatzeko metodoetik. Kontuan eduki Nesaren musika, inoiz entzun dezute 8-bit music, hola, kontzeptu bezala? Ez. Venga, entzungo dugu. Eta segituan jakingo zute zer buruz zen izan. Bai. Bai. Estetika hau entzun dugu sarri, ez da? Bai, nik 8-bit esan duzunean irudikatu dut zertaz ari zinen, bai. Hau da, hori txip txikiekin egindako musika, da paloke da. Hola, esaten den moduan, ez? Osea, da oso limitatua. Bai, esan dut, 8 bit, edo bit gutxiko programazio, informazio, bideo jolas eta musikak nik ezagutu ditut tokatu zegulako. Claro. Nere belaunaldiak egin zuen informatikarako lehen urrats hori, nik 8-10 urte nituela iritsi ziren lehen ordenagailuak etxera, gainontzekoak, zuek behintzat, esango dugu natibo digitalak zaretela. Nere belaunaldia, bueno, akaso ez dago desberdintasun handia, baino transizioan eta gu harrapatu dintuzten hori, zure ordenagailuak batean ez zeuken nahikoa gaitasun 16 biteko jolas bat erabiltzeko, eta orduan aldatu behar zitzaion ez dakiz zer, eta bai, beraz, eta hori grafikoekin eroso agerikoa izan da, ez? Bai, oso pixelatua eta guztia. 8 biteko irudiak, 16 bit, ez da izan bat bit, bai. Ba horrela izan asuntoa guztia, eta bai eskatu behar dizuet, hemen entzuten zaudeten hoi, entzuten ditugun musikai arreta handia jarri, ze behar dituzue memorian nolabait integratzea, hitz egiten ari naizena ulertzeko. Ze, klaro, 25 urte dira, ze zupentxau 86an atea zen, aurratu zapia bat. Barkatu. 86an atea zen, eta 86tik aurrera hainbat melodia mantendu dira, orduan arreta jarri entzuten guazen inean. Gerora, 10 urte beranduago, bai, 90ko hamarka bukaeran, 2000eran, ja, digamos, chiptunak albo batera utzita, ja sintetizagailuekin sartu ziren, zeia posible zen, teknologia. Ez que, klaro, hau da, teknologia aurrera baldin badoa, musika egiteko gaitasunare aurrera doa. Orduan, orain entzut leheno jarri dezuna. Zenbat aurreratu nahi zen. Bai, barkatu. Hau guztia sintetizagailu bidez egin dago. Eta, ja, digamos, tekstura ezberdinak nabaritu daitezke, timbre ezberdinak nabaritu daitezke, instrumentuen antzekoak dian zerbait. Barkatu, momentu friki daño. Abesti honen lehenengo nota horiek, bai, zurire bai? Espainiako... Ua. Franco, ¿qué tiene? Bai, ostras. Intervalo horrek, ¿qué tiene el... Orain esan ez dutela igual, bai. Tempo alde, osea, bai, nik uste dela, bi intervalo, bi momentutan, pixka torran amaten dutenak, ze antzantza? Naiz irratian, Espainiako himnoa. Aurreko astean Alderdi Popularraren sintonia. Lehenago, bai. Tira, hau da... Hau da Ocarina of Time jokuko melodia bat. Ocarina of Time izan zen un antes y un después, esaten dana. Joku hontan musika da jokuaren parte. Osea, zuk jokalari bestela musika egin behar duzu jokuan aurrera egiteko. Hori izan zen, izugarri puskatzailea, izugarri berritzailea, eta hor ikusten da frankizia hontan zen garrantzia ematen zaion musikari. Gogoratu behar duzu, memorizatu behar duzu, eta gainera jo behar duzu. Eta claro, horrelako garrantzia ematen zaionean, egiten diren piezak oso ikonikoak dira, oso errex sartzen dira memorian da oso ondo inda daude. Eta gauzat, astu zait esatea, zuek kontuan euki, bideojoko hauetako bakoitzak ditu 6-7 ordu gutxi gora bera musika komposatua, originala. Wow. 6-7 ordu joku bakoitzak. Gero igual zuk botatzen dizkiozu 50 joku ordu jokuari, baina 6 ordutako musika, disko batek zenbat irauten du 40 minutu? 6 ordu 7.
musika pila bada, baina pila bat. Eta zuk 50 ordu botatzen badizkizu jolasari, edo Entzuten jokuari, duzu. entzun dezu soinu banda osoa 6 bider, edo 8 bider. Igual ez, baina igual abesti berdina igual entzun duzu 14 orduz ze egontzea taskatuta ez dakize puntutan, eta entzun duzu melodia berdina ez dakize mataliz, eta etzean ekatzen. Bueno, batutan igual bai, baina... Niko gogoan dut Sonirekin adidez, Sonic jokuarekin, Bai. Sonic da ez? Bai, Sonic. Pantalla batzuk beldurra ematen zutela, da beldurra. Claro. Sentsazio hori izan pixkat diseinu grafikoa, Bai, kolorea, musika. baina musikak Antikatea bereziki, sortzen du. guai, ikaragarria. Bai. Wow, Hau, tan Purple, esperto no dira. sé qué, eta hor, musika ilun bat, eta... Claro, bai. Eta azkenik, 2011tik aurrera, ja instrumentu errealak erabiltzen hasi zian daude, eta pasada bat. Hau gogoratu, hau memorian sartu melodia hau, mese. Baina ni musika oso ezaguna egiten zait. Hau da Skyward Sword, 2011ko Wiirako jokua. Hasi nintzen jolasten hau udan, baina ez dakit gero erregin despistatu naizen, baina ez dut berriro hartu, baina bai jarraitu behar dut. Eske uste dut izan zela frustratu nintzen ez dakiz puntutan desana, tomar por saco nik ez nahi jolastu. Oso azken, ez dakit menderdiko, edo igual lehenagoko ere, soinu banden, azken menderdiko, azken 50 urtetako esan nahi nuen, soinu banden, zineko soinu banden estetika hartzen claro, du. Bai, eske... Reproduziblea delako. Hori da, eta gainera baita ere, nola, teknologia aurreratzen dijoan, gero zinematikak daude bideojoku barruan, eta zinematika hoiei musika jarri hartzaile baita ere, eta trailerrak daude, eta ez dakiz zer, orduan, musika ere pixkat zineko hainbat gauza hartzen hasten da, ez da, benetako instrumentuak erabili ditzakzezun momentutik, digamos, aukerak diala infinituak. Azaldu berdena da, muga teknologiak ezartzen zuela jolas horiek, joko horiek zuk etxean erabiltzerako orduan. Joko hauen musika egin zenean, Morriconek soinu bandekin grabatzen zuen bezalaxe orkesta sinfonikoekin eurek ere egin zezaketen. Kontua da, ez zegoela modurik gero makinita txiki horrek hori erreproduzitzeko. Eta ez bakargan erreproduzitzeko, baizik eta kontuan euki bideojokoak interaktiboak diala. Programazioa, bideojoko baten programazioa izugarri komplexua da. Orduan, hori guztia oso neurtuta egotea eta oso informatizatu eta hori dana, pues, teknologia kontua da, ez da beste ezer. Orduan, bai, Imagina etzakete kompositore hauek esan zienean, urrengorako instrumentu egiazkoak erabilditzak ezue. Wow, flipatu zuten. Hombre, claro, eta ja orkestazioa sartzen da, textura ezberdinak, volumen ezberdinak, da, como, benetan edo zer aldetela grabatu da, bai. Eta, claro, aurrekoa ere, bai, claro. Osea, ez da, aurrekoa ez da deskartatzen, ez? Sintetizagailuak erabiltzen jarraitu dezakezu, nahi baina madezu. Baizor bazegoen bideojokoen estetika bat, gaur egun esango nuke oraindik mantentzen dena, soinu elektronikoa horiek, polifonia oso eskasa, alegia soinu oso gutxi batera entzuna alizatea, 8 bitek markatzen zuten mugagatik, ez? Zintzen itun, ez da izan bate, instrumentu du geruza izan, oso gutxirekin. Eta oso gutxirekin egitea ere bada merito bat, eta hor dago graziaz, melodiak behar du zehatz eta behar du bere tokian. Hori da, osea, da, zer sobratze zait idatzi deten hau guztitatik, ez? Zer da esentziala, abesti baten esentziala, melodia, ritmoa eta harmonia justuena, harmonia simplena. Eta horrekin, noa, kesi oboe, kesi fagot, ez, hori orain ezin dut. Osea, ez dakat melodia bat, erritmo bat eta harmonia bat. Ordea gero ja, gauza asko aldatzen da. Aurrera egingo dugu kohesioari buruz hitz egiteko. Bai, kohesio oso garrantzitsua da frankizia hontan, ze jokalariari ematen dio sentsazioa benetan unibertso hortan sartu dela. Eta gauza batzuk ez direla aldatuko. Adibidez, hau edia oso audio motzak, bosgarren balimazu jarri mesedez. Bai. Hau, bideojoku guztitan, osea, zelaren joku guztietan, igual instrumentu ezberdinekin edo tekstura ezberdinarekin, baina melodia hau 8 nota hauek, zerbait asmatu dezun bakoitzan, osea, puzzleren bat egin dezun bakoitzan, ondo egin malu duzu, hau entzungo. Orduan zuk badakizu, ondo indezula da aurrera jarraitu dezakezula. Ze gozamena ez, entzutea. Bai, kriston plazerra ematen du, ataskatu zanen da, ostras, bengoz, hau entzuten duzu. Izu, oraintxe galdera bat, hori da positibo alegia, zerbait desblokeatu duzu. Bai.
kontrakoa denean, melodiak gora eta bera amaitzen dira. Ba, eskotan bai. Tiririririri, eta aldiz din. Ba, adioz Super Mariona entzun genula espaldi, dela hiltzarenean musikak bera egiten du, ordea bukatu dezunean pantaila musikak gora dijoa. Na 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 na, osea, la bemol, si bemol ta do, osea, goruntz dijoa. Ordea, Zeldan nik dakidanez, ez bali madezu asmatzen, jarraitu behar duzu, isiltasuna dago. Osa, badakizu ez dezula, ez da la bide hori, beste bat jarraitu behar duzula, hartu behar duzula, hau entzun arte. Gero bestalde, badago, zerbait berria aurkitzen dezunean, beste melodia badago. Hau da, hil baldin mazera Super Mario. Hori da, Super Mario nila. Super Mario nila. Eta, klaro, beruntz bukatzen da. Beruntz bukatzen da, bai. Bai, bueno, jarraitzen bali madugu hori, iten berri bat aurkitzen bali madezu Zeldan, hau entzungo duzu. Espektatiba asko sortzen du. Variazio ezberdinak ditu urteetan zehar, baina esentzialki melodia hau da. Egia da, uste eta hau pixkat beranduago sartu zela, eta, klaro, hau da sintetizagailuekin egindakoa, pixka bat jantzi egin zuten eta pixka bat luzatu zuten, leheno motxagoa zen, baina bai, esentzialki berdina izan da, 36 urteetan da, pasada bat. Eta, bueno, orain, saiatuko naiz pianoan jotzen hau, baina ezakit nik ondatako zaiten, ja, barkamen askatzen hasiko naiz. Bueno, hola ezin dugu hasi, venga. Dago abesti bat dela oso garrantzitsua frankizia osoan zehar, dela Zeldaren sehaska bestia, Zeldas Lullaby ditzaiola inglesez, da Zelda pertsonaiaren abestia, da joku guztietan azaltzen da nolabait. Aha. Venga, Maialen Tellabide badoa gure pianoruntz, saiatuko gara kamera hori ere berari begira jartzen, Bitxorrek zer egiten duen ere, Bitxor bere tokian geratu da, ez du Maialen gehiegi maite, eta nik Maialenen mikro etxe eta bere pianoko mikrofonoak irikiko ditut, pixket pianoa Maialen hortxe daukagu. Ba, nahi duzunean. Claro, honen trukoa da, hau egon daitekela buklean, denbora guztien, oza, honek ez dauka bukaerarik. Denbora guztien entzun dezakezu, eta oso melodia simplea da. Sartzen da, super barruan, eta joku guztietan momenturen baten azaltzen da. Momenturen baten, eta gainera badakizu, jolastu bat imanezu badakizu sesan nahi daukan, oza, ostras, Zelda hemen dago, edo Zeldari zerbait pasatzen zaio. Eta segun nola dagon arreglatuta, zerbait ona pasatzen zaio, edo zerbait txarra pasatzen zaio, baina zuk melodia, oza, hau entzuteak imakarrik, zuk jabakizu zerbait pasatu dela. De hecho, ez dut jarri, baina azkeneko trailerrean, joku berriaren azkeneko trailerra, musika da guztiz berria. Baina bukaeran entzuten da, flauta batekin. Hori entzuten da esatezu, buah, dios, zerbait pasatu zaio, zerbait, klaro, trailerra, zuk ez dakizu, pasatzen da esatezu, buah, zerbait pasatu da Zeldarekin. Eta konbentzitu denago zerbait pasatu zaiola, eta da, bakarrikan entzun ditutelako 3 nota. Eta hortarako jokuaren bukarara iritsi beharko duzu.
Maialentia bide dator gure maira bueltan, eta jarraituko du aztertzen The Legend of Zeldaren ezaugarri musikal sorta hau, koesiaz ari ginen, entzun ditugu, bai iten berri bat lortzen duzunean, edota aurrera egiten duzunean, Zeldaren abestia, baina adaptazioaren inguruan hitz egin behar dugu, barkatu mikroak dagozkionak itxi, eta dagozkionak iriki beharko ditugu, eta orain bai. Bai? Vale. Claro, hemen guztiaren gainetik koesio ematen diona da denboran zehar abestiak eta melodiak adaptatzea. Eta hor dago, da ofizioa, da musikariaren o konpositoren ofizioa. Dela hori zerbait zaharra berria ematea, ez? Eta hau da frankiziaren melodia printzipala, esan dezagun. Hau dago uste dut, bai hau da 8 bit originala, lehenengoa. Oain, konparatu dezagun, 2002an, hau da 86koa, 2002an Majora's Mask jokuan egin zuten bertsioarekin. Hoxe zen zaharra, hoxe Maialenek eskatu duena. Melodia dago tonoz aldatuta, beste rollo bada, baina berdina. Pixkat paso doble giroan dago. Bai. Espainiarekin zerbait arraroa daka frankizione guztiak, ez? Bai, entzungo duzu aurrerago, bai. Ole! Tal cual, bai. Eta azkenik, haue dira, kontonek igual daude 40 joku aukeratu ditu tiru. Hau da, Windwalker jokukoa. Beste rollo bat, berdina. Eta nire iritziz, 2016ko jokuan Breath of the Wild gomendatzen dizuedala, jatia baino gehiago. Da izugarrizko joku ona. Nik igual 200 ordu bota dizket joku horri, esageratu gabe. Manaka Katoka konposatzaileak nik uste lan bikaina indula melodia hauek hizkuntza oso moderno batera trasladatzen. Eta dago adibide bat, gainera honekin konkretuki, Dragon Roostekin, ia hemen gure folklorean dakagun zerbait entzuten dezuten. A ber, ba, hortxe Dragon Roost, bailan. Ikor zortziko baten pulso rimiko hartzen dut, ezpata dantzarena. Hau da, melodia bat erabiltzen dena, pertsonei berri batzuk presentatzeko direla horniak, dira izaki hegalariak. Eta hau da, Windwalker 2008, ezakit. Ez nago ziur, agian 2014, ez nago ziur. 2016an melodia honekin dator Manaka Katoka. Melodia berdina da, baina karakterra Erabat aldatzen da, Erabat. Eta pertsonei berdinak irudikatzeko erabiltzen da. Askoa dago kondizionamendutik beraz, alegia, jolastu duenak urtetan, hau entzuten duenean badaki pertsonaia horren iraganeko abesti horrekin lotzen duela. Agian ez da segituan konturatzen, baina orduak pasa ala, orain justu hau kendu inun, alet jo hau, eski ilusio egiten du. Dago, abesti hontan dago progresioa supernormala, baina hain beste gustatzen zait. Hain polita progresioa. Aldet jo. Bai, zuaz, azkar. Bodo Maialentia bide berriro gure pianora, ez dizkigu ilusioak kenduko neskari, eta pianoaren mikroiek irikiko dizkigu. Demora guztian melodiak egiten du. Eta jarraitzen du, ezakizer, da daukazati bat egiten duela horrela oso fantasiosoa.
tira, eta gustatzen zait pila bat. Osea, supermoderna. Oso kolore jazira joaten da horrez. Ez emozionatu iten izunik, ez kriston polita, osea, re bemol mayor. Hau, super kolore jazzistikoa, bueno, eta aurrekoare bai. Hemen dago akorde bat, de paso erabiltzen dana. Ez da gatitzik. Eta la bemolera joatea resolbitu egiten du. Superpolita iruditzen zait. Osea, oso progresio erresa da lau hiru paso bi bost bat, super simplea. Hor entzule galdu zeu, lau hiru paso bi bost. Oso simplea, baina da oso polita. Oso jazzistikoa, oso jazzistikoa. Ematen du balada bat. Hola, balada de cantante así. Eta melodia ere superpolita da. Ez dakit, pila bat gustatzen eta entzuten duten bakoitzen ez como, ai, polita, ez dakit, nigo zauekin emozionatzen naiz. Ikusten dugu, Maialen Tellabide emozionatuta dagoela, badator gure setera berriro, eta hortxari ginen, barkatu. Bueno, The Legend of Zeldaren adaptazio horretan, kantuak kontra jartzen, Dragon Roost Island eta Rito Villageen artekoak entzun ditugu, baina badauzkagu beste bi... Bai, daude pertsonai batzuk direla, ada euskera zaztuite eskizintzak, tio. Maitagarriak. Hori, maitagarriak, ospera. Maitagarriak oso garrantzitsua dira joko hontan, ze bizitza ematen dizute ja akatzeko momentuan zaudenean, orduan behar dituzu, eta zoaz iturri batzuetara edo putzu batzuetara, eta bertan dago maitagarria handiena, eta dauka bere melodia. Sintetizagailua 100%. Iaia arpegiadore funtzioan. Bai. Eta arpegiadorearekin eginda edo joz, baina... Ez diten harrituko, Ja. Eta ordaia instrumentuak sartzen direnean, nola aldatzen den kontua. Hemen oraindik badaude sintetizagailuak, baina pianoak dauka presentzia asko. Eta izakirare aldatzen da. Bai. Arpegiadore edo sentsazio karratu hortatik swing puntu bat edo pixat askatzera dara maz. Mira, justu swinga ez nire iritziz, baina bai da leunagoa. Leunagoa. Mikoki. Bai, karratu dago, baina ez dakite gizati hartasuna dago. Bai, hori da. Bai. Nabaritzen da batek jodula. Jarraituko dugu aurrera, erabilera. Azkeneko jokuan Breath of the Wild, da berezia, ze oso musika gutxi dago, talare 6 ordu daude, da, entzun dezagun bai. Kontua ez da melodia bat sortzea, baizik eta atmosfera bat sortzea. Eta azkeneko joakuan Manakak Ataokak kasu honetan egin du lan bikaina. Osea, musika dago, baina ez dezu entzuten. Ordea ez dagoenean pila bat nabaritzen duzu. Eta da hori, ambientala 100% atmosferikoa. Hori da, musika mota honen helburua, ez da beste zer. Baita informazio ematen dizu, ze hau justu entzuten duzu egun sentia denean, gaua datorrenean beste gauza bat entzuten duzu, euria egiten duenean beste zerbait ez, baina bai da, 100% ambientala. Gero baita ere, hau da oso ezaguna adibidez. Hau joduet pianoan. A ber, nagoaz musika honekin. Buleria bada, uste? Oda, pixkat igogailuko flamenkoa. Vale, bai. Ni Sevillako feriara jo naiz, ez? Baina igogailuan zaude hotelean. Kolore elektroniko ez da oso organikoa, baina bai da. Hau da, erabiltzen den musika gerudoak presentatzeko eta deskribatzeko. Eta gerudoak ikusten bali maituzu, dia oso arabiarrak. Gerudoak dira guztiak emakumezkoak, ez dago gizonezkorik, behaien tribuan. Eta
dituzte arropa arabiarrak, orokorrean. Eta erabiltzen dute flamenkoa edo flamenkotik gertu dagoen musika hau bezala, behaien musika jartzeko. Eta orduan behaien herrian zaudenean, behaien lurraldetan zaudenean, hau entzuten dezu denbora guztian. Eta etxaiak agertzen direnean. Nahi honekin bihotzekuak eman dizkit, ni baina hoietan. Hor dauke puntu bat, 0-0 zazpi. Oh! Txirurun. Bai. Ez da berdina, baina... Bai. Osea, baina bihotzekoak, hau azaltzen da konkretuki etxai mota batekin, da etxai bat apuntatzen dizuna hola laser batekin, eta igual zaude tokiren batez eta hostia, nunda, ez dut ikusten, baina musika entzuten dut, osea, apuntatzen nahi zeizkit, baina ezakit nundik. Orduan, agobio bat, hau entzuten bakoitzean, gainera, joku hontan Breath of the Wilden, etxaitik hurbiltzen edo aldentzen baldin bazara musikaren intentsitatea ere aldatu egiten da. Orduan, oso fuerte entzuten bera bezute, gainean dakat. Maialen gaur dago, portaventura bezala, batzutan super ondo, super pozik, emozionatuta, unkituta, batean, tutuki beldurra, agobio. Bai. Jo, eske hortarako da musika hau. Hortarako da, osea da roller coaster emozional. Bai, baina bueno, en fin. Eta gero de momentu berezi batzuk, hau da, ingles esaten dena mindfuck. Daude bi pertsonai, Ez jarri. Aurreratu zara berreto. Pillo bat gainera. Ez pillo bat ez, baina sorpresa fastidio diatzu. Daude bi pertsona ditzen diala Mifa eta Sidon. Eta dia nahi arrebak. Eta Mifaren melodia entzun dezagun, mesedez. Horain bai, Adi, Inigo, belarria jarri. Jarrita dauzke. Ze nota dia? Mi eta fa. Honek merezi du, goiuriri txalo bat. Mi, fa, mi, si, la, sol, la, si, sol, la, sol, fa. La, sol, la, hori da. Bai, hori, mi, fa, bere melodia da, mi, fa! Eta hain jarri Sidon, dela bera naia. Flipa bengo ezue. Dosi, si la sola, re, si... Pasada bat, baiet. Bai, baina hemen inbarret, nabardura bat. Belarri absolutoa duzuenok, errexantzen bango duzue Sido eta Mifa direla, baina, bada hemen, zuk ez? Ez da hori asuntoa, zu zaude jolasten. Ez zaude Mifa edo Sido entzuten. Hori, baina Mifa eta Sido... Urte bete tardauet konexio. Berdin sonatzen dute, belarri absolutua ez da bonontzako. Bueno, vale, baina ez da... Distantzia berdinen dauden bi nota dira, mi eta fa eta si eta do. Ez zaizu iruditzen kompositoran aldetik, manaka kataukan aldetik, en plan, buah! Eta... Eskea pasada bat. Eta hurrengoa da, oindik handiagoa, hau da Koji Kondoren meritua eguneko egun. Hau da pasada bat, hau izugarria da. Entzun ditugun melodiak gorde buruan. Ez, jarraitu. Adi zer bat horre. Orain atzeraka. Hau da, Jainkosaren balada, da Zelda al revés. Zeldaren abestia al revés. Eta ondo sonatzen du bi kasuetan. Zuak ez zaila da abesti bat ondo sonatzen lortzia bat. Horri... Eta bueltan baita ere ondo sonatzia. Nola ditu behar dugu, musika kapikua, musika palindromikoa... Bai, olako zerbait. Hau da, gainera argumentalki zentzua dauka. Zelda da Jainkosaren reenkarnazioa.
Arratsaleko 6ak bueltan ditugu eta Maialen Tellabidea agurtu behar dugu, datorren astera arte. Eskerrik asko, Maialen. Horregatik. Goiuri Ezeiza asteburona pasa. Aio. Eta zuei intzule datorren astelenean hementxe topatuko gaituzu. Arratsaldeko 4 eta 5 naiz irratian, bigarren kafean. Izan ondo. Keep calm and bigarren kafea.